Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon atzo elkar ezkenula ikusiko esan nizuen, baina hemen naiz berriro. Ni ere berriro etorri naiz eta gaur aste artea den. Entzule maitea, egia esan behar dizugu. Koronavirusak bigarren kafea hankaz gora jarri du. Baina lasai, hemen gaude eta postutzen naiz. Hemen gaude eta postutzen naiz, ta ziur zura eta ere bai. Da zer ondo zelan dihua. Oraintxe amaitu da gauerditik Eusko Jaurlaritzak ezarria zuen abisu horia. Gauerditik adi egon dira larrialdeetako zerbitzuak, egotik eta hego mendebaldetik jo duten haize ufadengatik, baina orain hoiei esker giro epela dugu. Duela urte bete elurretan jolasean genbiltzan Filomena ekaitza iristear zegoen. Urte bete pasada ja? Osa, funtzait urte hau ohartu gabe. Eta, aldi berian ere iruditzen zait, askoz lehenago gertatu zela. Begira, 2021 bateko errepasoa egin genezake. Atzo sekulako astelena genuen eta ez ginen ausartu, baina gaur egin dezakegu. Bai, ez da hain berandu, tira zer gertatu zen urtarrilen elurte ez gain? Adibidez, Atletikeko mutilek Superkopa irabazi zutela. Sevillan jokatutako partida batean, Bartzelonaren aurka. Futbola da burura etorri zaizun lehenengo gauza? Nola da posible? Bai, egia esan, ni neu ere harritu naiz, Egoa hau izango da. Aizegoa gau epela, ilargiaren argi, mutxurdinak lehioetan, telatuan katu bidertzian zenbait kanta. Nik futbola alde bate utziko ez, bale? Eskerrak. Urtarrian Joe Biden, Ameriketako Estatu Batutako presidente izendatu zuten, Kapitolioaren kanpoaldean egin zuen karguaren zina, Kamala Harris presidente ordearekin batera. Harris lehen emakumea da, kargu horrekin. Eta beraz, ekitaldi horren ostean, Donald Trump ofizialki popatik hartzera joan zen. Aitea, zuba izarela erregea, ozen esaten duzunean, Guazen bai! Tramzoaz popatik hartzera. Berriro? Jackson maitea. Otsailean Enrique Rodríguez Galindo Guardia Zibilaren general ohia hiltzen 81 urterekin zendu zen koronavirusagatik. Torturaren ikur nagusia izan zen Galindo Intxarrondoko kuarteleko burua, domina ugari eta zigor gutxi jaso zituen naiz eta 1989an Josi Zabalaren eta Josean Lasaren baiketak, torturak eta hilketak agintzea egotzi zioten. Ironikoki, otsailaren 2an hiltzen, torturaren aurkako egunean. Gezurrezko ohitura, kultura mura, nomago tortura, existitzen estena, ez da existitzen takio, txikito, borreluak, aditu diak garupegi, Eta Pablo Hasél atxilotu zuten, terrorismoari gorazarre eta koroari eta estatuko erakundei irain egin izana egotzi zioten rap abeslari kataluniarrari. 9 hilabeteko espetxe zigorra, 6 urteko inhabilitazioa eta ia 30.000 euroko isuna jarri zizkion delitu hoiengatik. Bai, galtzaileak beti dira berdinek. Eta martxoan emakumeak kalera atera ginen. Martxoaren 8an hiri eta herriak geure egin genituen. Mugimendu feministaren ohiko aldarrikapenez gain, zaintzalanak izan ziren aurtengo protagonistak. Ipar Euskal Herrian gainera greba egin zuten hainbat sindikatuek deituta. Oztopoak bidean, itxaropena gotzen, beldurra gorputzian, sentitzen dotena ezatera. Eroso sentitzen naiz, sexy ere bai, zergatik. Tira,
Lehen futbola aipatu dugu, eta nik esan detalde batea utziko nula, baina goatu naiz, aipatu berko degula apirilan Real eta Atletikek final historikoa jokatu zutela Sevillan. Egia da. Gainea estadioa utxik egon zen, eta, bueno, ez da gu Gipuzkoarra Realako, baina, bueno, Realak irabazizun. Ze futbol zentrista jarri zaretik gaur, neske? Bai. Bai, izango nuke. Baina heriotzak ere aipatu beharrean gaude. Julen Madariaga agirre politikari eta ekintzaile historikoa hiltzen apirilean. Senperen bizi zen Madariaga eta 88 urterekin hiltzen luzez jasandako gaixotasun baten ondorioz. Eta erakundearen sortzaileetako bat izan zen, baina ez zegoen ados estrategia armatuarekin eta erakundetik urrundu zen 80ko hamarkadaren hasieran. Egun batzuetara David Beriain eta Roberto Fraile euskal kazetariak hil zituzten Burkina Fason gertatutako eraso batean. Bi kazetariak dokumental bat egiten ari ziren gobernuz kanpoko erakunde batekin Burkina Fasoko isileko eizari buruz. Burkina Fasoren eta Beninen arteko parke natural batean zeuden. Espainiako atzerri ministroaren arabera terroristak, isileko iztariak eta bidelapurrak ibiltzen diren inguruan. Eta apirilean bertan Joseba Sarrionandia Euskal Herrira itzuli zen. Edabideetan agertu gabe itzuli nahi zuela esan zuen, baina albiste azkar zabaldu zen Euskal Herritik. Maiatzean Eusko Jaurlaritzak amaitutzat eman zituen Joaquin Beltran Zaldibarko zabortegian bilatzeko lanak. Ondorioz, mobilizazioak antolatu zituzten Zailan, Zaldibarren, Ermuan, Eibarren eta Elgetan. Zaldibar argitu herrian, erantzunak erantzukizunak behar ditu. Zaldibar argitu. Eta murgiltze ereduaren aldeko mobilizazio handia egin zuten Baionan hilaren 29an. Maiatzaren 21ean Frantziako Konstituzio Kontseiluak murgiltze ereduaren aurka egin zuen eta horri erantzunez 10.000 lagunetik gora bertaratu ziren. Ekainean Ipar Euskal Herriko hauteskundeak jarraitu genituen. Euskal Herria baik irabazi zuen Hendaia Euskal Kostaldean bozen 52,2 erdietxirik. Ani Poveda eta Iker Irizalde izango dira departamentuko kontseilariak datozen 6 urteetan. Eta uztailean Olimpiar Jokoak, Inigo eta Idoia Japoniara joan zitzaizkigun, Basque Team Fundazioarekin, eta badirudi sorte ona eraman zutela eurekin. Izan ere, Maialen Txorrautek zilarrezko domina lortu zuen, Olimpiar Jokoetan lortu duen 3. domina izan zen. 2012an Londresen brontzea eta 2016an Rion urrea lortu ostean markatu. Ez ziren domina bakarrak izan, eskubaloiko mutilek eta futbolekoek ere eskuratu zituzten, baina txorraut beti txorraut. Eta gukan jarraitu genuen, abuztuan, Paralimpiar Jokoetan igerilekuan, Inigo Jopisen dominak kontatzeko edo txirrindularitza ere muan, Tokiotik urrun xamar, Dorian Fulon eta Alexander Leuterenak ospatzeko. Baina dena ez zen ospakizuna izan. Abuztuan, Abdullaye Kulibali hiltzen Irundik biriatura pasatu nahiean. Gineatik abiatu eta Frantziara joan nahi zuen, baina Bidasoa ibaian ito egin zen. 2021an 7 pertsona hil dira Euskal Herrian migrazioen bidean. Utzidazu kontatzen izarren artean, utzidazu lastantzen hiru akorde hauetan, utzidazu kontatzen zederra den zu ikustea, utzidazu kontatzen. Eta irailean itzule ginen gu, oporren ostean, zinemaldiaren aitzakiarekin Donostiatik egin genituen lehenengo saioak. Eta pelikula ugari ikusteko aukera izan genuen, Maixabel, Quartz Valley, Volante baten historia, Érase una vez en Euskadi, Ojemer eta beste. Eta aurria iritsi zen, albiste mordoarekin. Tubazexeko langileen batzordeak akordioa sinatu eta langileak lanera itzuli ziren. Aieteko konferentziaren 10. urteurrena izan zen. Ekitaldi berezia egin zuten urtemuga gogoratzeko. Eta Jaurlaritzak bere gain hartu zuen Zabaiako, Martuteneko eta Basauriko espetxeen eskumena eta beraz, ordutik eskumen esklusiboa du Euskal Autonomia Erkidegoko espetxeen antolakuntzan erregimen eta funtzionamendu hori kudeatzeko bintzat. Eta gizon batek bere emaztea hil zuen Gazte izan. 2021an 5 emakume hil dituzte Euskal Herrian euren bikotekide edo bikotekide horiek.
Aste bakoitzeko minutu bakoitza hildako aizparen minaren oroitza alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izena izan zirelako grebara joan den kidengatik aski da oiuka plantatzeagatik denontzat ere duzareten Aintzane, Erika, Maria Pilar, beraiengatik eta erailitako beste emakume guztiengatik kalera atera ginen azaroaren 25ean, indarkeria matxistaren kontrako egunean. Eta abendua albiste triste batekin hasi zen. Abenduaren batean Panpila du xiltzela jakin genuen. 76 urterekin hiltzen pilotari lapurtarra. Ezkerparetako txapelketa nagusi bat irabazi zuen Ipar Euskal Herriko lehen pilotaria izan zen. Eta kantaria ere bazen. Pilotari, txoineko tantxuri-xuri, gerriko zurdintagori euskaldunen ezaugarri, benetako kirolari, zuzaitugu pilotari. Ezkerreta eskubia, sendoak eta garbia, begia berritzargi. Baina, pozez zoratzeko albisteak ere jaso genituen abenduan. Nerea Ibarzabal Salegik irabazi zuen Bizkaiko bertsolari txapelketa. Abenduaren 18an jokatu zen finala, Miribilan, eta Jone Uria Albizurirekin jokatu zuen, buruz-burukoa. Eta ez dugu aipatu, baina azaroan saioa Alkaiza Guaiarrek irabazi zuen Nafarroako txapelketa, Iruñako anaitasunen jokatu zen finalean. Eta ez ahaztu Durangoko azokan izan ginela 2020ko online bertsioa atzean utzi eta landako guneak ateak zabaldu zituen berriro. Euskal kulturak plaza garrantzitsua berreskuratu zuen, erdibidean bada ere, sentsazio gazi gozoarekin. Eta konturatzerako urtea amaitu zen. Ikusten, birus hori aipatu gabe egin daiteke urtaren errepasoa. Baina guk aurrera egin behar dugu etorkizuneko kontuetara. Gaur, kriptotxamponez hariko gara, Unai Elordi Hidalgok diru kontu hauek argitu edo bintzat hor zertxo bain murgilduko bai gaitu. Eta Jon Bazkez Mateok mugimendu sozialen eta edabideen arteko erlazioa ulertzen lagunduko digu. Nik Basauriko Amaiken historia labur-laburrean kontatuko dizuet. Abortuaren legearen sorrera beraia izor diogu neurria handi batean. Urtarrilak lauditu gaur eta aste harta da. Ongi torri guztioi, bigarren kafera. Entzule batek dagoeneko esan du, ara Amaia Berriro, Amaia Berriro, Amaia Resende Egiluz, arratsaldeon, Berriro. Kaixo, Berriro. Eta entzule batek esan du, Goiuri, kamiseta hori, ez dauka potota turutetarako Goiuri ez aizarandia. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ose gozaderra gertatzen da, gure lokalean dago mezu hori euskeraz, beste poltsa batean mezu hori katalunieraz, eta hemen inork ez dauka turutetarako ezer. Ez daukago. Izketan ari zaizuena Uinu Asensio Lurbide. Gaur bigarren kafeak 309 ditu arratsaldeak, 4 eta 13 urtarrilak 4 eta gu 3 gehi 4 7. Azulioa, arratsaldean guztioi ongi etorri bigarren kafera. Eta gaurko egunez, baina ez dugu aipatu urteko errepasoaren parte etzelako, baina Michael Stipe jaio zen Georgian Dekaturren urtarriaren 4 batean, 1960 eta 60 horrek esan nahi du, 62
urte beteko dituela gaur bertan. Zorionak? Rem taldea ekarri dugu gurera, eta, kantu aski ezagun honekin, abiatuko dugu saioa Everybody Hurts, edo nork egiten du mina, edo denek egiten dugu mina, horrelako zerbait. Bai. Denok egiten dugu... Everybody Hurts, bai. Baina da zentzuan denok sufritzen dugu. Bai? Bai. Eskerrik asko. Osun dugu, Juri. Everybody hurts. Denok zauritzen gara, horrelako zerbait izango zen. Hori da. Sometimes everything is wrong. Now it's time to sing along. When your day is night, hold on. Hold on. If you feel like letting go, if you think you've had too much of this life, well, hang on. 'Cause everybody hurts. Take comfort in your breath. Everybody hurts. Don't throw your hand. Don't throw your hand. Feel like you're alone. No, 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 you're not alone. If you're on your own, it's like your days and nights are long. When you think you've had too much of this life, hang on. Lauak eta 18 minutu entzule batek ikusi ere egiten gaitu noski, eta esan du Inigo kafe bat joan da egitera, que te hemos pillado. Bai. Ez dute zer iskutatu, kafe goxoa prestatzera joan naiz, zuek Stipe jauna gozatzen zenuten bitartean, baino bai, saioa abiatu behar dugu, tortarako maite duten tarteari ere heldu behar diogu. Zein da zure maite duta, Maia Resende giroz? Ere maite duta da. Badago bideo bat, Anne Hathawayk, late night show batean uste dela, esaten duna Ocean's 8 grabatzen aizienean, bea etzela oso seguru sentitzen bere gorputzarekin, eta baina, berak esan zula aizu, nik nire jeansak jarriko ditut, eta jongonez grabatzera, eta maite behar dugu gure burua den bezala. Gainera, ama izan berri zen. Hori da, gorputzak aldaketa batzuk jasan zituen, eta, edozen gorputzek bezala, ez da? Eta juntzen, eta Ocean's 8 ez badezue ikusi, bada Oceansen sagan, emakumez osatutako kast batek egiten duen pelikula. Du gozat, ez da pixkat kutra inoiz ez du asnartuaren inguruan, baina Ocean's 11-en emakumezko bersio egin da Ocean's 8 egitea. Baina dia 11, 12, daude pila bat, Oceansen Zentzua sagan. dauka, Bai? Bai. Bale. Zortzia ondo aukera duta dago. Bai. Bale, ados, ez dut ez dut esan. Eskerrak goiuri dena daki, mistela. Dena daki. Zenbatan kasartze, hemen. Eta juntzela... Ez dakinarentzat pixkat gainetik Ocean's 11, 12 eta 13 dia, lapurretetan oinarrituta dauden pelikula batzuk. Protagonista da George Clooney, dela Danny Ocean, eta Ocean's 8-eko protagonista nagusia ziren Sandra Bullock dala Daniren arreba.
Hori da, hoxe, jode, laburpenean egin duzu. Bueno, eta... Zertzegon gioian, Ez. Eta daude, protagonista guztiak emakumezkoak dira, Ocean's 8-en. Eta daude Rihanna, dago... Kate Blanchett, Bai. Goiuri, Aquafina... tesi bat egin duzu pelikula ningunu. Nere maite dutela purko. Anne Hathaway, Rihanna, Kate Blanchett, Aquafina, Mindy Collin... Oh, wow. Ete, wow. Baina, bueno. Sarah Paulson. Ez ditut. Ya está, jarritu. Bueno, eta bera iritsi zela setera grabatzera, bere insauridade txiki horrekin, eta bere lagun guztiak edo, bueno, bai, esan ziotela batean, osea, itzein gabe ezer, nola sentitzen zen, hasi zera, ze politxa zauden, zen gehatzen zizkizun galtzaiz. Goiek, Rihannak esan ziola en plan, ipurdi badakazu, zala. Eta bueno, pixkat, bideo hori oso guai da, baina gustatzen zaitena da aizpatasun hori. Eta nik badakar lagun bat ere nahiko horrelakoa dela ikuste zaitula, eta wow, baina, bueno! Eta horrek ez dakizue benetan, nola igotzen dion bati gogoa egun hortan eta sinisgarritasuna gure buruan. Beraz, maite ditut nire lagunak, noski, maitet Anne Hathawayen bideori, eta maite dut aizpatasuna orokorrean. Bom. Esan dugu, gorkak goiuri handiena. Eta pentsatu, hombre, goiuri. Osea, 28 urte betetzai joala, baina ondiena, 28 urtekin ere ez da. Ez, zuzara. Hori da. Gehiendakina, bai. Bai. Tamainan. Ez da, Adinean, esatezun. Adinean. Zarrena naiz. Laizter bai, ez? Ez. Ez. Naiz iniz izango zu baino zarragoa. Bueno, espero ezagun. Ja. Bai. Ai, ama, batean ze triste, amaiaren maite duta superpolitia zan? Bai, baina. Ez, bale, itzul gaitezen amaiaren maite dutera zenik gauzat aipatu nahi dut. Opa. Zure maite beste bat. Gaiari inguruan, ez, baina... Baina nire maite duta aberastu dezu. Bai, elaudorioa zan kritika. Esan nahi nuna zan, amaiak esan dunaren hildotik zuri lagun bat etortze balin bat zaizu. Eta zuk pentsatzen balin bat zui, zondo gehatzen zadion soinoko hoi, edo zondo daraman kapela hori buruan, esaiozu, ze zuretzat, eskiagen, pentsatzen ari zara. Beraz, zergatik ez aipatu pertsona horri, seguro eguna lehituko diozula. Bai. Eguna lehitu edo behintzat momentu horretan, espero ez duen hitz polit bat jaso du, eta bueno, hori denok dugu gustoko. Bai, ados nago, gehi bat. Eta inogo zein da zure maite duta? Nire maite duta da, eta gaurko sarreran bi adibide daude oso garbiak, maite dut musika gaidenean usteko oroitzapenak, usteko grabatuta, gizarteak azkara azteko arriskua dauzkagun gai hoiek, eta norri batean, gogorarazteko ahaztuko genituzken eta justuak ez diren gai hoiek ez. Gaur entzun dugu askotan entzun izan dugun bezala azaroako 25 kantu hori, eta entzuten dugu bako izan uste denoi mugitzen dizkigula barrenak, abesti horrek badu gaitasuna erabat unkitzeko entzuten duen oro, eta entzun dugu Zaldibar argitu plataformatik edo bere garaian egin zuten kantu hau, ez? Zaborrezko monstroa, Alberto Sololuze eta Joaquin Beltran duela ia 2 urte hil zituen, ziurrenik legez kanpo eta oso modu traketxean antolatutako zabortegi baten kudeaketak, oso modu traketxean enpresa kudeaketari dagokionez, politika kontrol eta kudeaketari dagokionez, eta batez ere oso modu traketxean ondoren kudeatu zena. Eta azteko tentazio izan genezake, baina juntatu ziren Antxemiren Arbaiza eta Kokein, eta egin zuten kantu bat, txakur gorria jarri zizkien hitzak bertso edo kantu hauei, eta hortxe Kokeineko Zaloa, txakur gorriako Malen, Miseko Miren, Zutagarreko Aitor, eta Mursegoko Maite elkartu ziren ez horri guztiari ahotsa jartzeko, eta tarteka bintza laguntzen digu guri ere aitzakiek bilatzen eta gogoratzen Alberto Sololuze topatu zutela, hilik eta bere familiak nolabait deskantsatu duela, baina Joaquin Beltran
ez dugula topatu, eta seguraski ez dugula topatuko, eta erantzunkizun gutxi sentitu ditugula honen guztiaren inguruan. Goiuri, eta zein da zure maite duta? Bidan ere maite duta da, atzo, ez da zergatik hasi nintzen ikusten Sex and the City telesailaren laugarren denboraldia dela, nahiko zarra 89ko hamarkadakoa, 89ko urte hartakoa uste dela. 89. urtekoa? Bai. Uste, ala dela. Izan daiteke, bai. Ez nire dinarekin ari nintzen, esan, ostras, uste nuen zartxegoa zela serian igaztego nintzela, baina igual ez. Nik uste dut, 2000... Ziurren ikzuari zara ondo, Goiuri. Ez dakit, bueno, bai. Esan dezagun, 2000 hasierakoa edo horrela izan daitekela, bai, ze enago ziur. Eta... Bai, 88ko ekainean hasi zen emititzen HBO, baina pentsatzen dut estatu batutan, eta gero nahi iristerako, eta bai. 89koa. Bueno, eta atal bat ikusi nuen, eta atal horretan Mirandak momentu horretan bere bizitzan ez du bikoterik, eta badoa festa batera lagunekin, eta festa hartan mundu guztiak edo ezkonduta dago, edo mutil laguna dauka. Eta orduan galdetzen diotenean berari, aizu eta zu, norbait ezagutzen ari zara, edo bat duzu inguruan pertsona bereziren bat, eta berak sentitzen du txisteak egiteko beharra. Bere buruari buruzko txisteak egiteko beharra. Eta hasten da hor bakarrizketa moduko bat egiten, ez? Bai, ez eske, zure inguruan balin baduzu mutil gaizto eta maltzurren bat, bidali nere gana, ze badirudi horrelauka gustatzen zaizkitala, eta bla, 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 eta horra hasten da, segulako bakarrizketa deseroso sentitzen delako ezkonduta dauden emakumeen bilera batean, berak ez duelako mutil lagunik. Eta horri bueltaka dabil, eta batean kalean topatzen du bere eskolako lagun bat, eta ez duela urte batzuk ezkondu zen, edo horrela. Eta batean ikusten du emakume ura, ezkonduta dagoen emakume ura hasten dela, bere bakarrizketa propioarekin. Bai, ezkondu ginen, eta bai, baina, ziurrenik galdezkariko zara, eta nun daude umeak, ez da, ja, esken nahiago ditut zapatak, eta esan nion, nere gizonari, zen nahiago duzu logela honetan armairu bat, edo sehaska bat, eske, klaro, armairu bat esko zobeto, bla, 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 eta hasten da bere bakarrizketarekin. Eta orduan, momentu horretan, Miranda konturatzen da, ez dela bere arazoa, denok bizitzaren momenturen batean deseroso gaudela, epaituak sentitzen garela, eta beti usten dugula gure momentuko egoera bestearena baino askoz txarragoa dela, eta lotxatu egin beharko ginatekela, baino mundu guztiak sentitu dezake hori, eta zu pentsatzen ari zaren momentuan, beste pertsona bat bere egoerarekin hori pentsatzen ari da, eta enbidia dizu zuri eta zuk agian berari, beraz, ez epaitu jende. Zure hausnarketak gogorazit beste gauzatxo bat. Azalekoa dago, baina idoia hor dagoela igual animatuko zaigu, baina esan daiteke And Just Like That Sex and the City telesaiak azken hilabeteetan, o azken asteetan eukiduen rebuta deitu dakioken, baina bigarren seriaren telesaiaren atalau urteko telesaik txarrena dela, Goiuri? Urteko telesaik txarrena ezagitze, telesaik txar asko egiten dira, baina nik uste dut And Just Like That Sex and the Cityren ondarea suntsitzen ari dela.
ikaragarri. Ze egia da, gaur egungo betaurrekoekin Sex and the City ikusteare gogorra egiten dela batzutan. Baina beste gauza askotan ez. Gauza batzutan ez. Mm. Baina Bai, eso- genoren ikuspegitik pixka dut Bai, bai. baina orain aipatu dudan hontan, 89ko bai. hontan, ba, ez dakit ez, bikotaren moldetatik at dagoen jendearen aldarrikapena hori egiten da. 89ko atal honetan, eta gauza askotan aitzindariak izan ziren, eta sexua hitz egiten zuten. Eta... Segurazki, garai hartan, betaurreko more hoiekin ere, aintzindariak zirela, eta gauzak aldatzeko gaitasuna izaten ari zirela, pentsatuko genuen, ez? Eta pertsonai batek bere bizitzako gizona aurkitu nahi du eta ezkondu egin nahi du, baina beste batek erlazio askeak eduki nahi ditu, baina eta berriz, eta atal spin-off honetan, ba, ez dakit, protagonista guztiak, ez dakit, atzera geratu dira, orain ez dira izan ziren aitzindariak, eta galduta daude, eta gainez galduta, eta ez da kontatzen modu interesgarrian, ze galdutako pertsonen historiak oso interesgarriak dira. Baina kasu honetan ez da zentzu horretan, kasu honetan da zartu dira eta zenbat zartu diren. Hori izango da telesaiaren ardatza. Egia da oraindik 4-5 atal ikusteko aukera izan dugula. Baina ustez 6-8 diala. Ja, ba, bai. Ez dago asko. Edo plot twist bat, ja! Ez dugu Bai. denborarik emango. We need a plot twist. Ja, oraintxe. Ba, Sex and the City 80ko amaiera hartan, edo 2000ko hamarkadan gozatu genuen ontzat, and just like that, inoiz gomendatuko ezkenuken, bueno, nik peintzat, gomendatu genuken, telesaia da. Eta ez bakarrik pertsonaiak zahartu eta da txarra. Bai. Interesik gabekoa, bestela, ondo gidatutako goiurek esan duena, ez? Pertsonaia galduen inguruan pentsatzen bat zinema egin den, eta ze zinematografia ona eman duten pertsonaia galduek, eta euren bidearen galera horietan edo bilatze lan horietan zebiltzanak, ez? Baina, hau oso gauza txarra da. Eta arroparen gatik ikusten zenutenentzat, modaren gatik jarraitzen zenutenentzat, Patricia Field ja ez da jantzien hartura duna beraz. Horretan ere, Harry Bradshawen zapat armarioak oraindik bere xarma badu, ez da. Entzule batek dio, Idoia. Ekarri telesail txarren lista. Eizu, ez dago mendio txarra. Wow. Uste dut, Telesail txarren zerrenda. Idoiari dela pentsatzen, saioso bat behar dut, ze gauzak ikusten ditut. Eta oso txarrak, onak ere, baina txarrak ere topatuko ditu. Ba, aizu, hitz hartuko dizugu eta egingo dugu. Bueno, ez da egit idoiak baiet esan dueno, ez? Bueno, konbentzituko dugu. Ikusten duzu aukera idoia? Bai. Ez da dingo du, bale, oso ondo. Lierren horzaren ere amaituko dugu eta bagoaz Amaiarekin atzera begira eta gauza ezain alaiekin, naiz eta gerora topatuko diogun, ez da egit, alaitasuna edo aitzindari izakera hori, ez da? Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Gelditu makinak. Argindarra, ekonomiaz harago, garesti dago, bai, baina zer diozuek koloretako argitxo iruditukatutako gorostiek ematen duten zoriontasunaz. Gainera, energetikoki aurreztearen aterkipean aldatu zen ordua urriaren 31an. Eta zer dira bada gabonak aurreztutakoa xautzeko garaia ez bada? Ez dakigu Grinch izaera etxeko denon parte den ala ez. Bada ez bada gabonez beharrean argindarraren merkatu justuago baterako proposamenez, eta han hemenka sumatzen den baliabide eskasiaz hizketan jarriko ditugu mahai inguruko partaideak, Jokin Aldazabal eta Aitziber Sarobe. Piru liruli, piru lirula. Nork ekarriko ote du gaurko pilula. Deiari Etxaun Arregik erantzun dio eta ohi duen legez musika gomendio bat dakar. Dozenara bidean da gelditu makinak saioa, has gaitezen.
Jada entzun bai duzue Gelditu Makinakeko azken saioa, gure webgunean eta podcast plataformetan. Onartu behar dugu, hemen superfan garela Eli Pagolaren kuñetarako joera honen oso zaleak garela, Larraitutatzuk egin du kuña, baina irulirula superfan. Oso ona. Gelditu Makinak, 12. eta 13. atornazte. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bueno, gaurko saioan nahiko presente dago elkartasuna eta feminismoa eta betaurreko moreak. Normalean beti, baina gaur bereziki... Gaurko saioan ere, bai. Baina gaurkoan bereziki edo ageriago. Eta orduan, nik ere nahi diot zuari egur gehiago eman. Eta gaur ekarriko dizuet, lehen aipatu egun bezala, Basauriko Amaiken historioa oso laburra, ze asko esan daiteke historia honen inguruan, eta ikerketa lan handia egon behar da, edo egin behar da, historia hau kontatzeko. Baina, nik labur kontatuko dizuet. Eta izan ere, feminismoak gauza asko lortu ditu historian zehar. Feminismo izan aurretik ere gauza asko lortu zitun. Edo zituzten, batez ere, konformatzen ez ziren, bidegabekeriak salatzen zituzten, eta sistemari aurre egiten zioten pertsonek lortu zituzten. Gaur egun guk normaltzat ditugun gauza asko, adibidez, bankuan kontu korronte bat ireki alizateak gizon baten baimenik gabe, bozkatu alizatea, eskubide hauek urratzea gaur egun guretzat pentsa ezina izangoa, edo ez dakit eromen bat, pertsona zentzu du, ibentzuz, ze bakegu beti bezala badodela paleolitikoan bizi diren batzuk. Baina, hala ere, eta azken hamarkadetan feminismoak azpimarratu duen moduan, oraindik ere asko geratzen da egiteko, eta emakumeak ez dugu inola ere gizonarekiko parekidetasunik lortu, eremu eta zentzu guztietan. Sistema heteropatriarkalak oraindik ere zapaltzen ditu heteroarauaren barruan ez dauden, edo gizon cis hetero ez diren beste guztiak. Eta, hemen badatuz diskriminazio mota asko, izaeragatik, genero identitateagatik, orientazio edo praktika sexualengatik, janzkeragatik, lanarengatik, eta, azken finean, hori ez, arau horretan sartzen ez diren pertsona guzti horiek diskriminatuta egoten dira, eta zapalduta egoten dira. Ez bakarrik sozialki, baizik eta gero lana lortzeko, lana egiteko edo lan hori ordaintzeko orduan, pertsona bakoitzaren sinesgarritasunean, pertsona hori jasotzen dituen begiradetan, pertsona hori tratatzeko moduan, beti dagoela diskriminazio bat, arau horren barruan ez bazaude. Baina esan da bezala, asko dago egiteko oraindik, baina ezin dugu inola ere orain arte egindakoa ahaztu edo bazterrean utzi. Ze pertsona horiengatik, bere garaian guk bezala borrokatu zirenengatik, guk ditugulako beste borroka batzuk edo iritsi gara eskubide batzuk eduki eta ziurtzat hartzera.
adibidez gure amona Kontxita eta Marimi adibide garbiak dira honena, gazteagoak zirenian borrokatzen zituzten gauza batzuk guk gaur egun ez ditugunak borrokatu behar, baina beraiek gaur egun ere oraindik borrokatzen jarraitzen dute. Beraz, ez dakit ez, beraiek gurekin gaur egun borrokatze horrek esan nahi du badagola oraindik zer eginik. Baina, kontua da, hemen dagoela arazo bat, eta dela, askotan ez dagoela jasotzen lehendik egin duten guzti hori, edo egin zuten hoiek zein diren. Ez dugu jasotzen informazio hori, ez digute kontatzen nola iritsi ginen ontara, adibidez, bai, badakigu bozka nola lortu genuen emakumeok, baina horren atzean badaude beste 11 gauza. Eta, bueno, nik horietako bat ekarri nahi dizuet ona, ze batez ere emakumeak badira normalean ez dira historia horiek kontatzen, eta horietako batzuk dira Basauriko 11. Basauriko 11 edo, leku askotan Bilboko 11 ere izendatzen dituzte Bilboko 11 bezala. Dira 11 emakume, baina ondoren, kontatuko dizuet pixka bat, baina 10 emakume eta gizon bat dira. 1976ko urrian Basauriko jaietan espetxeratu egin zituzten, eta, 3 arrazoi edo 3 delitu egotzi zizkieten. Abortatzea, abortua egitea, edo abortura eragitea. Pertsona hauen inguruan esan bezala informazio askorik ez dago, baina estimatzen da 19 eta 28 urte bitarteko pertsonak zirela, eta gehienak ezkonduta zeuden, beste seme-alaba batzuk zituzten, eta denek zekaten komunen gozatzela, denak zirela langile klasekoak. Baina, horietatik bat ezkon gai zegoen oraindik, eta beste batek alde egin zuen. Eta alde egin zuen horrek, esango dugu bihurtzen ditula 11 10, baina bere ordez ezkonduta zegoen gizon bat izan zen espetxeratua eta akusatua berarekin sexu harremanak mantentzen zituelako, eta orduan gelditu zen, eta orduan egotzi zioten berai abortatzera behartu edo eragin zuela ihes egin zuen. Honek, horregatik dia 10 eta 10. Asuntua da, garai horietan abortatzea delitua zela, pekatua zela, eta edozein egoeratan zegoen debekatuta, umekiaren galera provokatzea edozein motatan, edozein egoeratan, ezinezkoa zen hori egitea. Hala ere, klandestinitatean egiten zituzten horrelako praktikak, normalean etxeetan, iskutuan, etzen noski gauza publiko bat, norbaitek ez zuen jartzen bere etxeko atarian etor zaitez ona abortatzera, noski. Baina, ahoz-aho eta banatze zuten informazio hori jende askok behar zuelako praktika hori. Eta noski praktika hauek egiten ziren inongo segurtasunik gabe, beraien osasuna arriskuan jartzen zuten haurduntze duen pertsonek, eta noski parte hartzen zuten edozein pertsonek onartzen zuten kartzelera joan, altziela joan kartzelera edozein momentutan praktika hori egiteagatik bakarrik. Eta kasu hau, esan eta abortuaren garrantzia badakigu eta historian zehar auki ditun gora bera hauek badakizkigu, baina kasu hau garrantzitsua da oso mediatikoa izan zelako. Kasu honen arira, Basauriko 11 arira, mobilizazio ugari egin zituen batez ere feminismoak, baina jende askok parte hartu zuen,
pertsona publiko askok, eta ez bakarrik Euskal Herriko, baizik eta estatu guztiko taldeak gerturatu ziren, eta involukratu ziren nolabait kasu honetan. Hain garrantzitsua izan zen, 1985ko abortua despenalizatzeko legearen aintzindaritzat hartzen dela Basauriko Amaiken kasua. Eta, bueno, esan bezala, egotzi zitzaien, bai abortatzea, bai abortua egitea, bai eta gizon honen kasuan, abortua eragitea edo. Eta 4 egunez kalabozora eraman zituzten, galdetegia egin zieten, informazioa atea zieten, baina, bueno, besterik gabe esan zieten lasai egoteko, baldintzapeko askatasunarekin aterako zirela, eta itxaron egin barko zutela, epaiketaren deialdia iritsi arte. Baina epaiketa uste baino beranduago iritsi zitzaien, izan ere 3 urte beranduago deitu zieten. Baina, 1979an ezin izan zen epaiketarik egin. Amaiketako bat etzelako azaldu. Beraz, atzeratu egin zen, eta guztira 6 urteko, gutxi gora bera 6 urteko denbora tartean luzatu ziren epaiketak, eta beraiek noski 6 urte horietan horregun barra izan zuten egoera honi aurre egiten. Eta denbora guzti honetan feministak buru belarri aritu ziren kasu honi babesa erakutsiz, baina baita ere abortuaren gaia eztabaida publikora edo guztien begitara ekartzen aritu ziren. Momentu horretan abortua zelako isilpeko gauza bat, hori klandestinitatean bakarrik gordetzen zena, eta inola ere eztabaida publiko batean agertzen ez zena. Eta Bilboko Asamblea Feministak eragin handia izan zuen kasu honen kanpainan edo. Ze diktadura baten ostean, gogora dezagun 76an hasi zela prozesu guzti hau, 76an atxilotu zituzten 11 pertsona hauek, 75ean hiltzen Franco, beraz diktadura baten ostean, gaur egungo kanpaina baten antza handia izan dezakeen kanpaina bat edo eraiki zuten, seguruenan nahi gabe ere izango zen, baina beraien aldarria egiteko beharrak, eraman zituen asambleadako kide hauek egitera, manifestazioak, pankartak intzituzten, eskurriak intzituzten, banatu zituzten kalean, elkarretaratzeak egin zituzten, kateatzeak, esango nuke Bilboko udaletxean dagoen gela batean, uste hor dela, entzerratu egin ziren, hau da, gaur egungo mobilizazio baten antza handia zekan dagoeneko horrek. Nik, Amaia, izoi oso interesgarria da, eta pixka bat kronologikoki ari gara, baino momentu baten, eta pentsatzen dut gero bukaeran aipatuko dugula, baino aipatzen zenuen isiltasun eta tabu hori ekarri nahi nuke gaur egunera arte, ze sona handiko auzi bat izan zen, eta hala ere ez dugu ezagutzen. Ez dugu ezagutzen, batez ere, 11 pertsona hauek noski urte horietan zehar agerpenak egin zituzten, eta, gero ikusiko pixka bat. Baina, kuriosoena da, geozigan ez dutela ezer egin, ez dute elkarrizketarik eman, badago Basaurin plaka bat, beraien, gertakari guzti hau eta borroka hau gogorarazten duena edo, eta beraiek ere, beraietako batzuk oraindik ere ez dakite plaka hori hor dagola. Beraiek ez daukate sentsazioa beraien gain dagoen zeoz izan dela, eta geroztikan ez da hori nik ikusi dutenagatik eta irakurri ahal izan dudanagatik, beraiek ez dute agerpenik eman. Badakit 11 horietako batek hitz egin zuela Isabel Cadenas Cañonekin, guk Isabelekin hitz egin genuen, justu Ondas sarietan aipamen berezia jaso zuenean, duela urte bete izango zen hori, eta badakit zertxo bait hitz egitea lortu zuela, baina bestela egia da ez dagoela, zagoela pertsona hauen elkarrizketarik, ez anonimotasuna mantendu dute beti, eta bai, eta horrek ere seguruna
informazio asko jaso da adibidez, momentu horretan Bilboko Asamblea Feministan parte hartzen zuten kideengatik, baina beraiek adibidez ez dakizkite emakume hauen izenak. Esatute, ez dakit zergatik agian espetxan zeuden eta baina ez dakizkit beraien izenak, ez dakit esaten nun bizi zen norbait edo zeintzan bere izena, zeintzan bere familia, askotan Euskal Herrian oso ezaguna da, familiaren gatik eta ez zuten ezagutzen. Horregatik ere daukagu informazio falta izugarria, baina bai oso harrigarria da, hain mediatikoa izan den zerbait, gaur egun oso urria dela informazioan. Hain mediatikoa izan zen, hori da. Mobilizazioak egin zirela eta epaiketan eragina izan zutela. Bai. Izan ere, epaiketak bertan bera gelditu ziren, askotan egondako 3.000 feminista auzitegi kanpoan, karrasika, badaude, hori testigantza batzuk esaten dutena. Ai ama, nola da? Ez zaite eterriko hain? Pista, zesan nahi duzu? Bueno, bitartan nik esangoet, 79ko epaile batentzat 3.000 feminista elkarrekin ikustea, hori izango zela... Kriston beldurra, en plan de... aurtengo beldurretako pelikula. Bai, sorginkeria. Sorginkeria, 3.000 feminista. Mundago inkisizioa. Bide batez eta Maiak pentsatzen den bitartean gogorarazi behar dizuegu Idoi ari zareten zuten gaur Victoria Eugenian ematekoa zen kontzertua Donostian, bertan bera geratu dela, osasun arrazoiak medio, gero berak bere Instagram kontuan argitu du nor bera dela, osasun arrazoien jabe edo, eta horrexegatik ezingo dutela gaurko kontzertu eman, hasiera batean urtarriaren 29 atzeratu dute. Hoi da, eta gaurko sarrera bazenuen, nik banuen, gordeko da sarrera hori 29ko kontzerturako. Ego Juriren ez da gordeko. Aizu. Epaiketa hori beraz eten zuten, Bizpahiru aldiz. Bai, 3 aldiz, 79tik 81 hiru aldiz barkatu. Eta esan nahi nun garraxia da mi cuerpo, mi decisión. Gaur egun oraindik ere zehatzen. Nire gorputza nire erabaki. Hori da, bai. Eta bueno, bai, oso kuriosoa ze benetan gogorarazten digu gaur egungo gauza askotara oraindik, Baina, hori, garai hartako feministak... Esaldi hori bera duela hilabete batzuk Txilen edo Argentinan ari ziren erabiltzen. Efectivamente. Bueno, esan bezala, bai, epaiketak gelditu egin ziren hiru aldiz, eta urte guzti hauetan zehar, eta honek zer ikusi dakazuk lehen esan dezunakin, emakume hauen egoera zen, beraiek egin martziotela aurre epaiketa bati oso mediatikoa izaten ari zena, baina aldi berean abortua oso gai zurruna zela, etzegon ondo ikusia, jendeak ez zituen begi honekoak pertsona hauek, naiz eta egon milaka eta milaka pertsona beraien alde eta beraiek babesten, beraiek testigantza batzuen arabera esaten zuten beraiek denara joan eta jendeak animaliak, monstruoak zarete, hiltzaileak zarete esaten ziotelak, noski, pertsona hauentzat nahiko zaila zen hori kudeatzea, are gehiago modu publiko batean egin behar izatea. Eta horregatik ere urte askoz beraiek egin nahi izan zituzten agerpenak edo anonimoak izan ziren, ez zuten beraien izen jakiterik nahi, argazkirik ez zuten publikatu nahi. Horregatik ere dago Bilboko 11 izenaren ezakit nahi esan, ezak konfusioa, bino beraiek ere ez zutelako nahi jendeak jakitea beraiek basaurikoak zirenik, eta bueno, beraien egoera ere etzela erreza. Beraiek sentitzen zutena zen baztertuta zaudela hala ere, naiz eta babes hori euki eta bazekiten beraiek ez zutela ezer txarrik egin, hala ere jendeak epaitu egiten zituen. Beraz, horrek ere seguruna zerikusia handia eukiko du gure informazio faltan. Hala ere, gero irakurri ahal izan dudanez,
aldatu zen pixka bat beraien pentsamendua eta feministekin bai eukizutela harreman pixka bat gehiago eta bai egon zirela beraien eskertzarekin ere beraien babesagatik. Baina, bueno, naiz eta bertan bera gelditu zen epaiketa urte askotan, 82an azkenean epaiketa egin zuten, inguru guztian, hau ere testigantzen arabera, inguru guztian entzuten ziren feministen garrasiak, barruan ere epaile askorekin, baina entzuten zen kanpoko babes hori, ezta? Eta hala ere hontan ez zuten lortu etetea eta epaiketak aurrera egin zuen. Zorionez, emakumeen absoluzioa lortu zuten. Bueno, sententzia berez ez da hain erraxa, baina bueno, horrela labur bilduz, beraien absoluzioa lortu zuten, baina historioa etzan hemen amaitu. Izan ere, fiskalak helegitea jarri zuen, eta auzitegi nagusiak arrazoia eman zion. Eta izan ere epaiketan agertzen ziren defentsaren argudioak ziren ez zegola ziur emakume horiek aurdun zeuden edo ez, beraz delito imposible uste deitzitzaiola zuzen bidearen munduan, ez dakit euskeraz nola den, barkatu, aurdun ez badago, aurdun ez badago ezin du abortatu. Beraz, bueno, horrelako defentsa mota batera ikizuten, baina bai fiskalak, bai auzitegi nagusiak esan zuen abortatzen saiatzea ere delitua bazela. Beraz, ez zenuen beraiek defendatutako bizitza hori eten behar. Hori egiten saiatzeagatik ja, delitu bat egiten ari zinen. Baina, 1985ko uztailean lege berria publikatu zuten, lehen esan dugun abortuaren despenalizazioaren legea publikatu zuten, eta horregatik dira hauek aintzindariak, horregatik dira Basauriko 11ak lege honen aintzindariak, kasu horren mediatizazioa eta eukizuen mugimenduari esker ez balitz, seguruna lege hau etzelako iritsiko proposamen batera ere esfera publikora iritsitzelako, ezta? Eta abortua despenalizatzen zuen lege hau atera zen, baina 3 kasutan bakarrik zen aplikagarria. Bortxaketa kasuan, umekiaren malformazioa, eta edota haurdun dagoen pertsonaren osasun fisiko edo mentala arriskuan bazegoen. 3 kasu horietan bakarrik abortatu zezaken emakume batek, eta kasua da, gure Basauriko 11ek ere naiz eta hilabete lehenago gertatu zen beraien sententziaren ebazpena, eskerrik asko. Beraiek ezingo zuten inola ere lege berri honekin bat egin, etzelako beraien kasua, ez bortxaketa, ez umekiaren malformazioa, ez eta osasuna arriskuan jartzea. Beraz, gure Basauriko 11ak eroiak izan ziren eta ez, eta gure Basauriko 11ek zortea izan zuten, eta ez aldi berean, emakume askok bezala. Eskerrik asko, Amaia. Zuei, noski beti. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea.
arratsaldeko 5 izateko 4 segundu falta dira. Wow. Arna sartzen baduzue, arratsaldeko 5 dira dagoeneko. Eta gaurko egunez, 1952an jaio zen John McLaughlin, Yorkshireen resuma batuan. Jazz gitarrista hontaz duela gutxi hitz egin genuen hain zuzen ere Paco de Luciaren ez dakit, jaiotzea urte muga de horietzakoa izan zen, baina aipatu genuen aldi meolakin eta Paco de Luciarekin batera John McLaughlinek izan zuen proiektu zoragarri hori, munduan zehar jazz modernoena eta aurriritzirik gabeko hori nola edatu zuten, baina gaur McLaughlinek urteak betetzen ditu eta bizirik dago oso, pentsa, 80 urte, 52 baldin bada, gaur bertan 80 urte betetzen ditu. Duela ja, hilabete gutxi McLaughlinek disko atera zuen, 79 urtondo pasatakoekin, eta lehenengo disko horren kantua, As the Spirit Sings, egiri entzuten, uste dut oso txalotzekoa dela, hain ondo zartzen duten musikariak izatea. Eta batez ere adinarekin ere konpromiso sozialekin eta borrokekin jarraitzen duen jende hori izatez. McLaughlin beti izan da borrokalari bat, beti izan da tipo konprometitua, Palestinako musikoterapiako elkartea edo babesten du, Al-Mada izenekoa, eta horre niri nortasunagatik kantatzen dut programa ere zuzentzen du. Bueno, Ramalan Palestinan jotzen aritu zen, Zakir Huseinekin batera, 2012an, Fourth Dimensionekin 2014an, beti izan da Palestinako kausaren defendatzaile sutsua, beste hainbat borroketan ere, ahotsa altxa eta injustiziak salatu dituena, eta horrelako jende bizirik egotea eta gauza honak egiten egotea gauza ederra da. Beraz, McLaughlinen As the Spirit Sings honekin. Egin gudu horrela. Izan duzu? Bai, izan? Berrogeita pikoa da, bai, larogei urte. Larogei urte. Eta... Gazte. Bai, hoxe. Eta flipatuko zenukete zenbat mundu mailako oso ezagunak diren gitarrista gazteagok izan duten bera erreferente gisa. Batez ere tipoa izan zalako jazz fusioaren eta sandako aurriritzi guztioiek austeko aurrekari horietako bat markatu zuena, ez? Eta pentsa bat, Imeola eta Paco de Luciarekin oso bestelako girotan jaiotako hiru musikarik bat egiten zuten edozein musika estiloren fusioan jazzaren hizkuntzaren barruan, eta askok onartu dute, izan dela euren erreferente eta tipoa sasoiko dago, oraindik ere, eta jarrai ezala sasoia. John McLaughlin As the Spirit Sings Liberation Time de diskatik,
5:04:50 segundu, zuzenean naiz irratiaren sintonian bigarren kafean, gubagoaz aurrera kriptotxanponi buruz hitz egin behar digu Unai Elordi Hidalgoketa. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. It's not fair. Don't worry, man, you get scared. Whatever happened to your heroes, you can be free. Orainik ez digu bere tarteari izenik jarri, baina bere aurkezteko musika segituan topatu genuen. Hori bai, baina izenarena arazoa da, Kantu honek, Pitxi Jouken kantu honek, No Heroes izena du. Akaso horrelatxe da irizaiak tarteari. Euskeraz. Eroirik ez. Eroi eta erorirekin hitz joku bat egin zake. Ja, baina... Vale. Unai Elordi Hidalgo, arratsaldeon, ongi etorri berriro bigarren kafera. Arratsaldeon. Urte berri hon, Bai, berdin. Ondo altzea? Bai, ondo. Azteko gokin. Bai, oso ondo. Ez da makala Elordi dakarrena, aurreratu digu, gaur abiatu egingo genuela, eta tarteka kriptotxamponen mundu hortara egingo genuela saltoa, ze badagor asko eta asko lantzeko, baina uste dut entzule askori gertatuko zaizuela gehienoi gertatzen zaiguna. Kriptotxamponi buruz hitz egin dugu, kriptotxampon oso konkretu batzuk oso ezagunak egin ziren, eta horiek entzun ditugu, baina ez dugu oso ondo ulertzen zertaz ari garen. Pixka bat ulertzen saiatuko gara, gehiegi flipatu gabe. Gaur inork ez dizu emango gomendiorik, zuen aurrezkiak ez dakin non inbertitu eta kriptotxampon batzuk edo bestek erosteko. Horrelakorik ez. Baina horratzean dagoen funtzionamendu eta, mami hori guztia, zertxo baita azaltzen saiatuko gara. Azteko uste dut, argitu behar dugula, Unai, zer den kriptotxampona? Azkenen da, diru elektroniko izango zana, ez? Aldatzen den gauz bakarrenetarikoa da, inor ez dela diru horren kontrolatzaile. Berez, esan nahi dut filosofikoki, Satoshi Nakamoto ustetzala, inorek ez dakiz zein da, baina bere nicknamea behintzat hori izan, eta helburua zen, ez egotea bankuik, ez intermediarioik diru horri nolabait, norbaiti ordaindu nahi diozu momentun, ez egoteko kontrol hori eta zuk emateko dirua nahi diozu nahi, eta nolabait libre sentitzeko. Baina realitatea ez da hori. Eta gero hor badaude, eztabaida sasi moralak ere ez, diru elektronikoa, diru fiktizioa, diru hori egiazkoa den, ez den, fisikok ikusten ez dugun horretan sinisteak kostatzen zaigu, horratzean bestelako azalpenak, noski urretik dirura igarotzerakoan ere hor egontzen, ez? Pentsakera aldaketa bat beharrezkoa, eta horre giro hortan ere alako eztabaidak, baina tira, helduko diogu pixka bat kriptodiruari gaur. Ze txampon elektronikoa dela esaten dugu, baina txampon elektronikoak esan marko genuke asko daude eta. Hori da. Eta une oro ez dakit zenba sortzen diren, edo edo ez dakit asko sortzen dira. Berez izatez edo zeinek sortu dezake, ze softwarea hor dago eta erabili dezakezu, baina bai egia dela behar dezula nolabait errekurtso konputazional importante bat, gero jendearen konfidantza behar dezu, ez azkenean diruan, asuntoan, zuk esatezen un bezala ez urretik paperera pasa ginenean, zer paper horrek berez ez du ezer balio, ez? Paper horren konfidantza nolabait da iteuna diru horrek balio bat izatea, ez? Eta, igual diru elektroniko honekin pixkat berdina gertatzea. Bakarrik pasatzena desfasatu dela pila bat, ez? Osea, atera dia diru berri pila bat, eta mundu guztia izaizu saltzen hau dela, eta kriston nobedadea, eta teknologikoki egia da, kriston nobedadea dela, baino, badauzke beste gauza batzuk atzetik eta beste intentzionalitate batzuk, ez? Azken aldi hontan, ez dakite, notizitan da ikusi izan duet adibidez WhatsAppek nahi dula lehenengo proiektu piloto egin dula bere diru propioa sortuta eta nolabait ordainketakin alizatea beraien kriptodiru batekin, eta gero adibidez Nueva Yorken uste dute beraien kriptodirua sortu nahi zutela, konpetitzeko nolabait Miamirekin eta izateko nolabait erreferente mundiala. Baina oraingoz behintzat ez dago argi ezer. Eta igual horrek generatzen digu hainbesteko duda, ez?
garbi dago, horrek halako zalantzak sortzen dituela. Lehen aipatu duzuzuk gaitasun konputazionala, hori ulermen mailara ekarrita, ordenagailu indartsuak. Azkenean, badago hor, ekoizpen lan moduko bat, kodigo binario bitartez sortuta ere, zerbait sortzen ari dira ordenagailuak. Hori da, bai. Bueno, nik uste bi erata sortzen dira, normalean bikoinak iten dira minatu. Hasieran inbarrituzu minatu. Eta minatze prozesuei da, bankuk dirua ateratzen den bezala, berdina. Gertatzean desberdintasun bakarra, da diru hori ateratzeko, nolabait, funtzio matematiko oso konplexu batzuk aurrera eraman behar dituzu, eta horretarako hardware potentea behar duzu. Orduan horretarako indezakezuna da, edo zure ordenagailua prestatu zu bakarrik, edo beste multzo ezberdinetara jun, ze azkenen asko entzungo zen nuen hitz bat da distribuitu hitza, ez? Da distribuitu hitzak berak hitzak esaten du, ez da kriston panazea da, ez da, esan nahi dut, ordenadore ezberdinak beraien artean nolabait komunikatu iten dira, eta gero dago beste hitz klabe bat deitzen dena blockchain, ez? Eta ematen du dela, ez dakit magia olako zerbait, bai, egia da gauza oso komplexua dela, baina berez, eta niko bain simplifikatuko al máximo, zaituko naiz, zuek imaginatu zabetela, ez dakit, kuadrillan... Azalduko duzu, blockchain kontzeptua zer dan. Blockchain da, bloke katea dorrelako zerbait, ez? Eta horrek ematen dio, konfiantza edo txamponari, edo horrela sortzen da, zer? Horrela sortzen da, blockchainaren bitartez. Horrela sortzen da, azkenen transferentzia. Transferentzia batek dauke ID konkretu bat, edo zenbaki bat, ez? Normalen alfanumerikoa izaten dela. Eta mundu guztiak dena jakin behar du. Baina horrek ez du esan nahi, denak dakigunik zenena den diru hori. Bai, osea, azkenean dira, elbideak, juten dira distribuitzen trilloika ordenadore bitartez, eta hori ulertzea pixka komplejoa da, baina ni saiatuko naiz pixkat terrenalagoa egiten, eta ez dakit, bizuma existitu baino leheno, kuadriako afaritan gadunen, eta botea jartzen egina momentum, beti saiatzen zinean, jende gehiena enteratzen, zuk diru hori jarri zen nula, ez? Zuen plentxatu, lau nodo balin magaude, eta nik esate bat, aizue, nik ordaindu dut, zuek jabadak izue, nik ordaindu dut, orduan transferentzia hori egin dut. Zuek lauak nola informatuta zaudeten, blockchain kate horren barruan gaude. Bai, hori imaginatu trilloi bat ordenadorekin. Eta listo. A ber, asko simplifikatzen. Baina berez kontzeptu hori da. Pero kuadrilla giroan azkenen bilatzen zenuna zen gerora egonote ziteken. Ostras, bat falta da. Eta denak denen inguruan zalantzan, ez? Konfiantza giro hori. Eta orduan, nik jarriko ez zure ikus dadile, ez? Hemen nire 10 euroak badaudela. Eta blockchainak horrela funtzionatzen du. Norbaitek kate bat sortzen da, o sare bat, esan norbait esateran, non konfiantza hori saretzen doan. Nik zuri iten dizu transferentzia bat, mundu guztik daki transferentzia hori egin dela. Zakitena da, nik zuri hori egin dizutela. Hau da, ide badauke, dakizen badiru dauke, baina nik ez bali badakitzein dan zure kontu numeroa, ez dakitzu izan zehala. Horregatik dator, anonimizazio parte hori eta phishing eta horrelako gauzetan ebai, normalean reskate bat eskate zizuenen, ransomware bat sartu zizuenen, ez zizuenen, ordaindu jazu bitcoinetan. Ez? Eta azkenen hori da, ez? Nolabait anonimizidade puntu hori ematen dizula. Ba, ez da makala. Nik kriptotxamponen mundu honetan norbait egolaz gauzak azaldu nahi izan dizkidanean, unai, esaten zidan, zegoela horlako hitz klabe bat, edo pasaitz moduko bat, hori buruz, edo hitz zerrenda bat, bai, eske gero... Hori buruz ikasi bartzen nuena, eta inorri eskontu, baino jakin edo. Bai, da, deitzen zaio klabe pribatua. Eta etuko nahi zaude bai esplikatzen aldezen. Zue pentsatu dago zuela zuen kontu numeroa, bai, zenbaki batzukin, hori errez hau lertzeko. Eta kontu numero hortaran, transferentzia batzukiteko zuk, zure kodea daukezu, zure bankuan, ez? Dakit numerikoa dan, edo dana dalako, ez da? Pentsatu zazue hola dela. Vale, klabe pribatu hitza dator, klabe hori ez diozulako inorri konpartitu behar. Vale, entzun denak. Ez konpartitu inoiz klabe pribatu. Ez dakit jendeak zenbaterainoko erabiliko duen, da nik uste dut hemendik urte batzuta, igual gerta daitekela ez, baina klabe pribatu hori erabiltzen da autentifikatzeko eta enkriptatzeko, bi gauzak. Bai, nik nire klabe pribatuarekin enkriptatze bat zerbait norbaite bidalitze bali maiot, beste pertsona horrek klabe publiko batekin jakin dezake ni naizela. Eta horrek autentifikatzen gaitu, ni naizu nahi eta zuzeago juri, ez? Vale. Eta gero, alderantzizkoa danen, norbaitik zerbait bialdigarri zuenean, zuk enkriptatzeko erabiltzen duzu klabe publikoa, eta pertsona hori irriste zaionean diru hori desenkriptatzeko erabilgarri zu pribatua. Baina, bueno, pixka komplejoa.
klabe pribatua zu daukezun pasaitz bat, transferentzia bakoitzeko. Gertatzen dena da, zuk euki dezakezula kartera bat, ez? Edo zein kartera fisiko euki dezakezun bezala, elektronikoa daukezu, ez? Elektroniko hori erabili dezakezu wallet horrentzako zure klabe pribatu eta ja horrekin badakizu. Kontua da, klabe hori oso zaila dela gogorarazteko. Ez dina karaktera alfannumeriko oso zailak. Orduan, beti esaten dute apuntatu zazu, ze galtze bali mazu, agur. Jazta. Ezin dizu rekuperatu. Egia da, existitzen dira nolabait, kripto diru honen munduan, intermediarioa diren beste enpresak, ez igual telebistan ikusi dezue anuntzion bat, ez Matt Damon porai azalduta, eta esplikatzen dezakize, hor bali maukezu zure dirua, errekuperatu dezakezu diru hori. Baina diru horren klabeare beste pertsona batek badaki. Orduan zu nolabait uzten ari zera beste pertsona hori, klabe horren nolabait delegatu egiten diozu. Eta gainera kriptotxaponen filosofia deusezatu egiten da, ez? Filosofia da bitartekaririk ez dagoela. Hori da. Sartzen badezu bitartekari bat, Eta horrek dauzka alde honak eta alde txarrak. Claro. Eta hor batzuen errezeloak eta besteenak estatuak boter instituzio bezala ez ditu begionez ikusten, eta hor badaude balako oztopoak edo jarri nahia, baina egia da eskutatik ies egite sentsazio ere bai, baina hor badago gerora kontrol fiskalerako ere arriskutsuek izan daitezken joerak, diru hori monetizatzerako orduan, monetizatu ez da egiten hitza fisiko bihurtzeko orduan, zuk eskudirutan lortzeko orduan, badago galera bat, zuk inbertsioan edo erosketan egindako lortutako superabit horren inguruan. Gero badaude hainbat herrialdetatik diru horiek harrapatu eta eskudirutan ekartzen dizkizuenak, Venezuelak egiten diturrelako lanak, euren gobernuak ez duelako alako, tratamendu fiskala deidakioken honi, baina ez duelako hainbeste diru kentzen bidean, eta orduan baduzu ez, lagun bat egiten duena, garai batean beste sustantziatzuk ekarri beharrean, gehiago balio duen dirua ekartzen dizuna, bere herrialdearen tratamenduaren arira, eta hor saltxa pixka dago. Nik uste daudela, mundu guztik esplikatzizu teknologian zatia, oso ondo dagoela, oso ondo funtzionatzen du, eta ikusten da balio dula. Gero da aspektu ekonomikoa, ez? Espekulazio mundua, ze buki berditu, 1000 diru ez berdin. Ez dakitena, kontzeptualki nola asoziatu egiteken espekulazio mundua, ez? Eta mundu guztik ez zutela, hartu bitcoina, mendikan 10 urtea etxe bate oseko zela. Frenatu pixkat, ze gauzak ez dute hola funtzionatzen. Hau da, nik pixkat konparatuko nuke, joku nahitzea bezala, ez? Ez dakit, apostu etxe batea jutetzea eta zure dirua jokatzen dezu, badakizu diru hori galdu gingo dezula, ez? Kasu honetan berdina zitenek, ez dago kontrol konkretu bat, zuri zerbait gertatzen bat zeinik ejatu hartzea. Inorri, banku baten, ez dakit beste, produktu finantziero bat hartu nahi balimazu, bankuan konfiantza daukaz, ez dakit. Eta txarren ere epaitegietan bukatuko duzu, duela gutxi, bikote batek, laboral kutxarekin izandako bere diruaren desagertze edo lapurreta virtual baten ondoren, baina egia da, baduzula arduradun bat, banketxea, epaitegiak, kontrol maila moduko bat. Asaguruak, eta hala ere, jokoetxearen analogia hori normalean kriptotxamponetan murgilduta edo burtsan inbertsioan da bien jenari etzaio bat ere gustatzen. Baina bia da. Ez dakit, uste hemen eztabaida bat hemen eztabaida bat badagola, ez? Jokoetxe batean erabat ausazkoa da, erabat, zu pentsa dezakezu kontrol bat dagoela eta... Baina burtsan bezala? Erabat ausazkoa ez da, nik realari ez dakizen bat diru, ze estadistikoki ez dakizen bat partida irabazi ditun, eta zure kalkulak egiten dituzu, eta honek, eta hemen aposto ingo dut hemen, eta hor badago ez da guztiz ausazkoa, ez da... Kirola postuaren kasuan, ez? Gabonetako loteria, baina ruletan jokatzen ari bazara, bai? Noski, baina kirol aposto etxeetako... Kiroletan ere badago horatzean teoria bat, noski? Hori, kirol etxeetan egiten duzuna, hori, eta burtsan berdina da. Norbaitek ez tabaiatuko lukeu, baina... Nik usteet gehi bat hitz egiten duen diruan volatilidadean gatik, ez? Mundu guztik ez dakit zartu, ez dakit dirua atera dezaketen, gero sartze balin maet, eta ezakizet bai egia da, dirua atera dezakezu. Bidetik dirua jungo zaizu, Osea, esan nahi, pauso bat ematezun bakoitzeko, imaginatu, zuk hartze balin mazu, hirugarren pertsona bat, broker bat, edo broker fisiko bat, esate izuna, zuk daukezu diru hau zure mobilen, diru hori zenbaki bada.
nahi bali badezu pasa diru hori, badaude plataformako lortzeko, eta inbaituzu transferentzia txikiak nun diru bat kenduko izuen. Beraz, ez da horren tribela, ez da, venga, bai sartzet, eta gero atereit, ez hemendik bidetik jende pila diru eskatzizun da, orduan, ez da horren, nik izaten nuen gehien bat, diruan volatilidad de kriston da, ala, osea, nik esaten nuen, venga, probatu ingot, eta esan duen, venga, sartuko ditut €100 Ethereum, ez, dala horietako bat. Eta ikusten desfase bat, esan duen, bueno, hemen diru irabaztea, edo asko dakizu, edo oso sartuta zaude, edo horretara dedikatzen zea, edo ekonomista honbatzea, edo ez dakit. Gero esaten dute de bai, eske epe luzera hori lo más izango da, bueno, de bai itzen inbar da, ez? Esan jartzen dezunen diru hoi, de bai, kontutan hartu diru hoi aldezula galdu egun baten. Osa, kontu zibili, ez? Piskat, irabazi, bueno, baita, baina nik oraingoz nire €100 hietatik ez dut, oraingoz beraka da joa dena. Hor, minatzea ipatu duzuleno, eta uste hori dela zera, ordenagailua lanean jarri eta sortzearen prozesu hori. Baina hor ere, zuk esan duzu, konputazio gaitasuna, ordenagailu potenteak, eta badago, eta duela gutxi lagun ingenari batek aipatzen zuen, bera saiatu dela hori egiten, baina kalkuluak ateratzen hasi dela, eta bai dirua sortzen duela. Baina ordenagailu horiek martxan izateak duen koste energetikoa energiaren gaur egungo kostearekin edo prezioarekin alderatuta, iaia dirua sortu baino galtzen ari dela, efizientzia kontu bat ere beharko zen. Ez da bakarrik elektronika baizik eta hardwarearekin espekulatu egiten dute, hau da, bideojokontzako erabiltzen zien tarjeta grafiko horiek, orain horretarako erabiltzen die eta konturatu gea, leheno €500 balio zuen tarjeta grafiko berdinak, orain igual €1.000 daudela. Osa que, teste... Ja ez delako gamerren proiektua. Testak induten bezala, espekulatu indute, eta orduan, dirutza bat balio, erostea makina bat ez bakarrik elektrizitatea. Gero, hori erabili balezu, atento ibili bartzea, ze minatzeko programa horiek bai, bertsio berriak atatzen dituzte, eta beste pool farm edo horietara konektatu bartzea, eta ez dela gauza bat errexerrizia egia da, probatu dezakezula, eta izu probatzeatik izaizu zer gertatuko, baina nik uste inbertsioa nahiko handia dela. Esango luke, ezakit, €2.000, €3.000, horrekin aztezea eta gara ber nola rekuperatzen, bai? Mozkin zentesimaletaz ari gara, edo milesimaletaz, oso diru gutxi €1 sortzen ari dena, eta horrek epeluzera zenbat emango duen. Eske bain dela 5 urte, bain dela 10 urte hasiko bazina, media, karo. Nik dirutza sartuko nu, baina orduan igual ez zinean filatzen, ez da. Hori ere horrela izango da, bada jende asko, duela urte asko apostu hori egin, eta gaur egun etekin eta dirutza lortu duena. Kontatu zaget historio grazioso bat. Bueno, graziosoa, protagonizaren ez da graziosoa, baina nahi grazia egin dit. Kontatu, bai. Vale, kontatuko izuet James Howellsen historioa. James Howellsen historioa G.S. Izarandiaren eskutik. Hori da, James Howellsek, J.H. Bueno, bera Newportekoa da, ez? Hegoaldeko Galesekoa da. Eta berak duela, hori, 10 urte dola, 7.500 bitcoin minatu zituen, aste betean, hori inork egiten ez zuenean. Baina gero, aztu egin zitzaion hori, kontu hori. Ze, klaro, nola inork ez zuen egiten ez da, garai hortan ez zen, hori bezala ez, berak minatu zituen, 7.500 eta... Argatu, orduan 7.500 bitcoinek balio gutxi izango zuten. Bai, orain €40.000 dago bitcoin bakoitza. Baina orduan zenbat izan ziteken badakizue? Orduan, orain dela 7 urte, igual balore pixkat eukiko zu, baina $2.010 bat zan bitcoin. Bai, hori da, bai. Bai, 4.000-5.000 euro izan zitezken orduan. Hori da, bai. Eta, baina gero aztu egin zitzaion, ez? Eta hori zeukan disko gogor batean gordeta. Barkatu, alare, lasai bizi barra bizitzan, 5.000 euro txor disko gogorra nuki eta azteko, baina bai. Bai, ezekiko James Howells zertan ibiltzen den, eta bai. Baina, total, zeukala tira, hori disko gogor batean gordeta. Eta disko gogor hori bota egin zuen. Zaborretara. Elordik esango luke, makina. Bueno, bota egin zuen eta disko gogor horrek amaitu zuen zabortegi batean. Horrein ze gertatzen da, Howellsek urteak daramatzala disko gogor hori aurkitu nahian. Une honetan, 315 milioi eurotik gorako balioa izango luke, disko gogor horrek diskoa aurkitu eta datuak berreskuratu ezkero. Howellsek bere lan utzi du, honetan aritzeko,
baina... Zer, honetan bilaketan, disko gogorraren bilaketan aritzeko, baina bere hiriko udalak esaten dio ez diola uzten, ez dio baimenik ematen zabortegian bilatzeko, ze diote, ustez, zaborrak mugitzean, ingurumenean kalteak sortitzakezu. Bai, jaurlaritzan horri buruz asko dakite. Asko dakite horri buruz. Esan diote ez, baina eske, karo, gizon gaixo honen agonia sekulakoa da. Ze, bilaketa hasi zunen, zian gutxi gora bera, 5 milioi euro. Osa, disko gorrak, 5 milioi euroko balioa zuen, eta orduan behar zen bilatzen. Eta etzun aurkitzen, eta balioa, gora egin du, bere bitcoin hauen balioa gora egin du. Hasieran, gaixoak, iaia bihotzeko eman zion, zer esan zioten, 15 futbol zelaiko tamaina zuela zabortegiak. Eta han bilatzeko ezinezkoa zela, oso hektarea asko zirela eta oso zaila zela. Baina gero zabortegiko jabeak esan zion, ara ez dituztela gauzak bidaltzen eta ala donora horrela botatzen gauza bakoitza, depende nondik datorren eta sailkatuta. Orduan, ja ez direla 15 futbol zela idea, 250 metro kuadro. Bueno. 250 metro kuadro, ez da inbeste. 315 milioien truke ez behintzat. Bilatzen hasteko. 250 metro kuadro. Bai. Dira, 5 bider gure estudioa. Bida. Ez da inbeste. Horixe, ez da inbeste. Eta orduan, karo, asko postu zen, santzulako, hemen dago, 250 metro kuadro hauetan, hemen dago, baino, udalak behimena ez balin badio ematen, ezin du hasi hor harakatzen, eta momentuz, ez dio eman. Beraz, hor daude, 315 milioi euro hoiek, kako txartean, ze gero nork daki egian, ez dakit, baina... hor daude, eta udalak ez dio baimenik ematen, eta bera ari da orain inbertsore bila, ze esaten du, inbertsoreekin bilatzen laguntzen badidazu, ze udalak esaten dio, 250 metro kuadro hortan bilatzea, lan luzea dela, eta urteak izango direla, zerbait aurkitzeko. Eta orduan behak dio, inbertsore batzukin, laguntzen badiote eta talde bat osatzen balin badu bilatzeko errezago izango dela eta urte batean agian topatu dezakeela eta gero, klaro, portzentai 100 bat emango liokela inbertitzaileari. Gauza bat, igual posible da disko duro edo disko gorroria ondatuta egotea. Noski, baina ezin da dudarekin gelitu gure lagun gaixoa. Nik uste seguro hor azidoren bat edo beste zaborren likidoren bat erori zaiola gainera. Ez dakitze tipotako disko gorra izango zen, ze oraingo disko gorra golpeekin ez dira izorratzen, SSD-ek deitzen dienak, baina leheno. Solidoak. Leheno zeun disko bat bezala metalikoa eta zeuken horratz bat. Horratz horrek ito benen ez da. Dena galtzen duzu. Ez da, Jamesek badu... Jakingo, pentsatzete nola baita seguratuko zala, baina, bueno, Newporteko udalak dio, ez. Eta gero nik irakurri dut, irizkinetan jendeak esaten dula, ziur gauetan Newporteko alkatea juten dela zabortegira bilatzera eta ez diola baimena eman nahi James gaixoari, berak nahi duelako dirua. Izan daiteke. Eninduk harrituko egidezen. Posible da. Diru bi urtu arte ez da dirua. Claro. Nik duda bat daukat. Aigea hitz egiten, barkatu, ninez, gauza abstraktuetarako oso... Lasai, elordi da, abstraktoa kuadrilla giroan esplikatzeko aditua. Bino, zuk hardwarea prestatzen badezu, imaginatu, nik erabakitzen detela hardware bat prestatzea edo inbertitzea hortan, sortzeko, zer ari naiz sortzen, berez? Berez eizia kompetitzen beste jende guztikin. Hau da, ateratzen da 15 minuturo, ateratzen da token bat. Token hitza, goratu, esan nahi dula dena. Token da, izan daiteke elbide bat, izan daiteke diru bat, izan daiteke tokena da, azkenen ristra bat, ez? 256 karaktere ustea dauzkela. Hori nahi ezu lortu, bai? Nahi ezu Bitcoin horren transakzioaren elbideo lortu, ez? Orduan mundu guztia konpetitzen du ekuazio matematiko bat solventatzeko. Eta ekuazio matematiko hori era iteratibo baten atera daiteke. Pasatzen da... Era reiteratibo baten. Iteratibo baten, bai. Errepikakor... Bai, optimizazio teknika desberdinak erabilita. Orduan mundu guztia dijo horren kontra. Pam. Eta lehenengo ateratzen duen da berantzako da. Eta berriro azten ga. Eta horrekin sortzen da, edo... Horrekin jazuk daukezu asoziatuta transakzio hori, Bitcoinen transakzio hori zuretzako. Vale, ados. Usted argiago nite zaitela. Eskurain arte neon
gaia jarraitzen, baina esaten nun, baina zer da? Osa, berez zer da, baina bale, uste ja ulertu etela. Horretarako iten dezuna, zu bakarrik ezin dezu. Ja, igual 2011an erreza izango zen, baina hain oso zaila, jende pila bat ari dako konpetitzen, eta ekuazio matematikoak gero ez da zailago dia, eta orduan nola baitzuk egiten duzu pull and farm ditze zaion horreta, ez? Nola baite granja horietara jutentzia, dena batera juteko, eta gero portio txiki bat zuk eramateko. Hola errexagoa da. Baina aizea guztien, zure hardwarea beste batzun esku. Claro. Vale, ados, eskerrik asko. Horein bai. Lehen aipatu dugu, kriptotxamponak bat baino gehiago direla, ez? Eta igual, azken aldian Ethereum asko entzun dugu, NFT eta zitzen genuen baita Ethereum aipatu genuen, hoiek, baitan ere galdera oso... Txatxua. Galdutan haulako, Nola aukeratzen dezu? Edo... Bueno, zuk erosi dezakezu nahi dezuna. Kontua, dirua berez bitcoina dala. Bitcoina inventatu zen dirua izateko, baina Ethereum ez. Ethereum da beste proiektu bat, nun sartzen da nor DeFi Network deitzen direna eta smart contract eta horrelako gauzak. Kontuta hartu, honen denan helburua dala DAO bat sortzea, bai? DAO bat, ez dakit nola dian sigla, baina berez da, ez da pertsona bat ez da ona, baina jefea makina bat dana, bai? Imaginatzen ze konspira nahikoa, ez? Smart contract horiek azken egiten dena, nolabait zure firma digitala bete. Bai, orduan, itziten dutenen DeFi Networkak eta makinak beraien artean, nolabait ziorte segurtasuna erabilita, beraien artean itzen goiela eta segurtasuna kristona izango gola, hori da idea saltzen, berez Ethereum hori da idea saltzen, idea esaten, nire sarea da oso potentea eta oso zaila jakeatzeko, hori industria, lau puntu zerontzako, kristona da, berez diru bada, ez da, proiektua diru bat balio honak, hasi da akzio geukitzea bezala. Baina zuk Ethereumekin erosi ditzazkezu gauzak, orduan pixka gauzak nahasten nahi gehan, nolabait. Baina berez dena... Hibridazio moduko dago. Kriptografia munduko aplikazioak nolabait eramatea. Orduan nik entzuteten proiektu bat, informatikaria izan da, eta doktora utza egiten inteligentzia artifiziala askotan, naiz enteratzen ez dutrago zer esaten. Proiektuak. Esto es distribuido, ez dakiz zer, eta hemen definet, hitz klabe pila bat, baina zeitezu. Zer da ez zait garbi gelditzen. Eta askotan hori izaten da. Askotan neoten da holako, ez dakite, ke bat edo esaten zura, menka asko da, nola sartu gu jendek hainbeste diru hontan. Bueno, ez dakit, batutan tendentzia bitartez, bai, ez? Igual, gure artean izketan da, da, ez dakit, ez da bat, gero ez da gehi ikusten detena, porque diru bat dena ikusten zaigu. Eta nolabait, igual forratiten, ez? No flipes. Osea, esan nahi dut, gerta daiteke. Baina, bueno, a ber, nik uste intereseko gauza badala, gauza teknologiko berri badala, oso interesgarria, eta torreko dia gauza berrik, eta oso polita da. Baina, bueno, jendea ziteko ilusiek. Osea, kontu zibili behar dela. Eta batez ere, esan nahi dut, ni bezalako pertsonak, ez? Osa, ezakatena, ni idea, nik imaginatu, erabaketzen dutela, sartzea, mundu hortan. €1 inbertitu nahi. Adibidez. Inbertitu deitakioke. Azkenen oscilazio festa hortan, ez? Claro, nik ez dakit zertan nahi naizen sartzen. Eta ari ba naiz jendearekin dakina hontaz eta bere lana dena hau eta dagola hor sartuta, seguruna ni ateako naiz galtzen bai edo bai. Ez? Posible da, bai. Manolete. Osa, esan nahi, zuko hain dirua sartzen bali. Manolete! A ver, Manolete. Azte hondan, ze pasatzen zaizu. Si no sabe utzetzorea, pa que se mete. Ostra. Bueno. Manolete baino referentzia zaharragorik. Horregatik, azte hondan. Nik nuken oso garbi. Pues imaginatu. Baina, ados, goiut. Osea, nik esan nahi dena da, berai ere bai konbeni zaiezuk diru hori sartzea. Bai, claro, noski. Orduan nahi dute zuk diru hori sartzea, eta gero, esan nahi, zuk Bitcoinen dirua oain forratzea oso zaila da, oso garestia da, eta fluktuazio nahiko handik aukitzitu, ez? Igo daiteke asko, baina askotan bera gora ibiltzen da nahiko estabilizatuta da, ez? Gero jendekiteuna da, esateu, jungo naiz beste rentabilidade bat emango jaten beste diru batuta, ez? Kriston fluktuazio aukitituzenak eta diruk sartituta postu bat itea bezala. Orduan, asko dakitenak normalen ez dute esaten, hain sartuko ditut €100.000 Bitcoinen.
erabiltzeutena da, beste shitcoin edo izaten dienak, ez? Shitkaka inglesez izaten baiteutena, honek retalidade pixkat eman aldit, edo beste moneda tipo batzuk proiektuan sinisten dut, eta dirua sartzen dut, orduan jendea ez di, dirua irabaztea bitcoina jarrita. Bitcoina jartzen du dirua, esateko nire dirua estabilizatu inahet, gutxi gora, bera, porque horreke bai, eta gero juten dira besti diru tipo batzu eta hortik dirua ateatzeko. Osea, zuri ez daude berez dirua kentzen. Normalean norbait ez dakina ezer sartze baldin bada erabiltzena intermediario bat hori egiteko, ordaintzeko ez da gauza zail bat, batzutan esateko eske txartela ematea gobiatu iteit, transferentziak ere egin daitezke, diru bat kentzen dizu eta diru hor daukezu. Inorrek ez dizu kenduko, merkatuaren arabera jungo da beti. Eta gero saltzeako garaien berdin, orduan, ezakit, ni naiz oraintxe bertan ere 200 euro iakin, ez naiz forratuko, ez? Osea, baina ikusten dezu, esatzu, ondola igotzen da, ondola geizten da, esatzu, jake 200 euro azkete, probatuko hemen sartzea, baina gehien bat da, oizen juteko, moantxe bertan mundu espekulatibo hola da biela, eta, ezakit, interesgarria dalako, baina, forratu. Arratsaleko 5:35, asko ikasten ari gara gaur, joan gara, Bizkaia aldera, garai batean gaur egungo, oraindik oso gaur egungoa den borroka, abortuaren inguruko eskubidearen borroka horren aitzindari izan zirenen inguruan ikasi dugu, ikasten ari gara asko kriptotxanponi buruz, eta segituan Jon Vazquez izango dugu Bartzelonatik zuzenean, eta honek ere beste horrelako masterclass bat emango digu, beraz, gaur etxera joango gara, esaten dute, etzara oeratuko gauzat ikasi gabe, eta gaur ez dakitu zena gauza ikasita. Gero esango dugu, ze pertsona jantziak zaten dago, bai. Ez, baina jende jantzia zinguratzen geha. Oi da gakoa. Unai, Elordi Hidalgo asko ikasi dugu gaur, baina uste dut kirtu txamponen gai honek emango digula, zuk esan diguzun bezala, hemen ditarte batera berriz ere heldu eta gauza gehiagotan eta murgiltzeko, ze. Nik aldera badakoat urrengorako. Ikusi eta albiste bat, Balereun Bitcoineko enpresa batek Gibraltar, gauza da, Gibraltarrek 2018an sortu zula testu inguru juridiko bat blockchainaren inguruan erakartzeko diru mota hori. Eta gaur ikusi dut, enpresa hauetako batek, Balereun, molako izena duenak, Gibraltareko boltsaren 80% erosi nahi duela. Bai. 80%? Gibraltareko boltsaren 80%, eta, prentsa horra atera dute, eta ez dut ulertzen ze ondorio edukitzaken horrek edo ze esan nahi duen horrek. Orduan, beste baterako etxeko lanak. Ez, esan dizut, baina esan dizut, bera beste baterako. Gainera uste dut, hau akaso, ikuspegi teknologiko batetik baino, ekonomialari batek, edo politika sozialen arlotik, eta gauz askotatik aztertu daitekela, baino, helduko diogu, Baleneun esan duzu, batek erosi zituen behin zea batzuk, eta esan zuen, 50 dauzkat, esan zuen, Baleneun. Wow. Horrek erdia galdu indu. Bai, ez, Balereun da. Unai, Elordi dago. Eskerrik asko, eta urte berrioan ez zizula, esan ez? Esan dio. Zuk esan dio. Urte berrioan berriro, Urte berrioan inigo. Bagoaz aurrera eta segituan Bartzelonara bidean, Jon Vazquez Mateorekin aritu behar dugu, eta gai ere, ez hola simplearekin, asko ikasi behar dugu gaur, geratu hor. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. If it were a dream, I'd surely see your face and be relieved. No need to hide from being our true selves. I know this bond. Esan dizugu bai, Bartzelona ingurura bagoa zela, bigarren ez, izan ginen, Jon Vazquez Mateorekin hizketan duela hilabete pasatxo, eta bigarren kafe hori hartuko genuela ere utzi genuen orairean, eta hartuko dugu gaur, marko diskurtsiboen inguruan aritzeko, eta hau esan da bezala ez da gai makala. Marko diskurtsiboak
diskurtso politikoaren eta mugimendu sozialen azterketarako tresna dira. Bueno, eta askoz gehiago ere bai. Jon Vázquez Mateo, arratsaldeon eta ongitorri berriro bigarren kafera. Arratsaldeon, eta eskerrik asko, berriz gonbidatzagatik, urte berri on guztiori. Hoi da, urte berri on. Hemen gaudu urte berriarekin gozo. Bukatuko zaigoa bere, baina momentuz urte berriari helduta. Bueno, Jon, aipatu dut nik marko diskurtsiboen inguruan aritu behar duzula, pixkat ikuspegi teorikotik edo, komunikazio politikoa, diskurtsoa, mugimendu sozialak hori guztia aztertzeko edo. Halaxe da bai, Inigo. Gaur ikusiko deguna laburki izango da marko teoriko bat edo eskema teoriko bat erabili dena komunikazio politikoan ematen diren edo egiten diren mezuak aztertzeko, baita ere mugimendu sozialen diskurtsoa nola eraikitzen den aztertzeko, eta gero beste hainbat zientzia politikoetako lineatan eman den eskema teoriko bat, aztertuko dugu. Azkenen marko diskurtsiboak dira realitatea interpretatzeko eskema batzuk. Eskema horiek dira alde batetik individualak, hau da, gu geuk, bakoitzak bere interpretazio egiten du, baina gero baita ere kolektibo modura izan, mugimendu sozial modura izan, herri edo nazio modura, ez da, eraikitzen ditugun gure markoak, ez da, eta hauek alde batetik pentsamenduan daude, baina baita ere gure eguneroko hitz egiteko forman, baina baita ere nola ez, politikoek, aktivista politikoek eta bar erabiltzen dituzten hitzetan ere, ezta. Interesgarria da eskema teoriko hau hainbat ardatz importante eta potolo ikutzen dituelako, ez alde batetik, esan bezala, diskurtsoa, mezuak aztertzen ditu, gero baita ere gure pentsamendua, baina baita ere kultura, soziedade bakoitzean dauden tendentzia ideologikoen inguruan ere, hoien inguruan ere azterketa bat egiten duelako, eta gero baita ere tokian tokiko marko kulturalak eta kultura kontuan daukelako azterketa egitean ikerketa akademikoan, ez da? Bai zientzia politikoan, baita soziologian eta baita komunikazioa eta komunikazio politikoa aztertzen duten horien lanetan ere bai, ez da? Gaur, bi ardatz ikutuko ditugu, alde batetik mugimendu sozialen inguruan egindako ikerketa, teoria eta konklusio garrantzitsuenak aipatuko ditugu, eta gero bestetik hizkuntzalaritzatik, estatu batuetatik iritsi zen ikerketa linea potente bat, eta hau zen George Lakoff hizkuntzalariak ekarri zuena bere liburu famatu aurkeztu zenean ez pentsatu elefante batetan, ezta? Bueno, babiatuko gara, mugimendu sozialetatik, Jon? Halaxe da bai. Baina horretarako pixka bat atzera jumearko dugu, ze azkenen mugimendu sozialak aztertzerako orduan kontuan eduki behar ditugu baita ere lehenago egon diren beste ikerketa tendentziak, ez da. Marko diskurtsiboen azterketa 80. hamarkadan, 80. hamarkadan hasi zen ikerketa tendentzia bezala, baina lehenago izan ziren beste batzuk. Lehenengo adibidez 60. eta 70. hamarkadan analizirako ikuspegi bat zabaldu zen eta hori zen arrazionalista edo instrumentalista. Hau da, tendentzia honek mobilizazioaren, baliabideen mobilizazioaren teoria izena du, ingelesez RMT siglekin ezagutzen dena, eta honek esaten duena da, gizakia arrazionala dela, estrategikoki jokatzen duela, bere helburuak lortzeko, eta beraz kolektiboek ere hala jokatzen dutela. Beraz, ikerketa hauetan interesa handiena zegoen aztertzea nola lortzen ziren helburu horiek eta horretarako baliabidei begiratzen zitzaien. Hau da, giza baliabideak, antolakuntza baliabideak, baina baita ere, eta nola ez, baliabide materialen importantzia hortxe zegoen, ez da. Honekin lotuta 70. mendetik aurrera azaldu zen beste tendentzia bat eta egitura politiko. Barkatu, Jon, 70. hamarkadatik, ez da? Hori da. Barkatu, nea esan duzu eta galdu gara, 70. hamarkadatik, bai. Orain, 70. mendetik aurrera, egitura politikoari begiratzen hasi zitzaien ikerlariak. Eta hemen interesa zegoen aztertzen alde batetik mugimendu sozialen ekintza, eta honek nola erlazionatzen zen egitura politiko instituzionalarekin. Eta alderantziz ere, nola egitura politikoak izan estatua, izan partidu sistema eta bar, nola sortzen zituen aukerak eta mehatxuak
mugimendu sozialak, protesta mugimenduak eta bar, modu batean edo bestean jokatzeko kasuan kasu, ezta? Eta hortik, ja joan zen ikuspegi kulturalistara, ikerketaren tendentzia. Eta hemen ja, diskurtsoari begiratzen hasi zitzaien ikerlariak eta, besteak beste, frameak edo markoen ikerketa azaldu zen. Adibidez, Sidney Tarrow ikerlariak, zientzia politikoetan oso esanguratsua izan den eta den ikerlari batek esan du. Hizkuntza gatazkatxoaren inguruan, azterketa soziologikoan, eragin handien izan duen teoria hau dela, markoen teoria, ezta? Eta hemen, esan bezala, garrantzia hartzen zuten ez egitura politikoak, ez zein baliabide zituen kolektibo bakoitzak, baizik eta beste dimentsio batzuk, dimentsio simbolikoak, kulturalak eta ideologikoak. Ez da, nola printzipioek, nola balioek, eta nola pentsara eskema horiek, bai individualak eta bai kolektiboak, eragiten zuten mugimendu sozial eta mugimendu sozial horietan, ezta? Lehenengo tarikoa izan zen William Ganson ikerlaria. Bere arabera, Gansonen arabera, markoak ekintzarako jotzeko desioa barne biltzen duten ulertzeko moduak dira. Marko hauek, eta hemen berak gehitzen zuen gauza bat, eta esaten zuen, mugimenduen barruan esan nahien gaineko ikuspegi bat nagusitzeko ematen diren negoziazio eta lehiaren emaitza izan ohi dira. Hau da, bera etzen fijatzen emaitza makarrik, hau da, zein da mugimendu honen edo erakunde honen diskurtsoa, baizik eta nola prozesu internuek produzitzen zituzten diskurtso eta mezu horiek, ezta? Aldi berean, Gansonek hiru osagai plazaratu zituen markoen inguruan. Lehenengoa eta berarentzat importanteena zena injustizia izango litzake. Bere iritziz, mugimendu sozial batek ekintza sortzeko eta ekintza hori efikaza izateko eta potentzia izateko gizartean, bere iritziz, injustizia dimentsioa egon behar zuen edozein mugimendu sozialetan. Izan adibidez, garaian modan edo bastante aztertzen zen antinuklearren mugimenduak edo gaur egunera ekartzen badugu, feminismoak adibidez, injustizia horre eduki behar du, ezta? Bere marko diskurtsiboetan. Marko diskurtsibo batzuk, esan bezala, kulturalak eta ideologikoak direnak, ezta? Bigarrena, Gansonen iritziz, bigarren dimentsio importantea zen agentzia. Hau da, aktoreek, individual bezala, baina baita kolektibo bezala, sinistu behar zuten beraien ekintzarako gaitasunean. Hau da, ekintzarako gaitasun horrek, influentzia izan zitekeela edo izan dezakela gizartean aldatzeko, ez? Eta eraldaketa eragiteko. Eta azkenik, marko hauek sortu behar zuten bere iritziz identitate bat, edo nortasun bat, hau da. Definitu behar zuten zertzen gua, eta zertzen gu horren kanpo geratzen zena. Zertzen bestea, ezta? Hori da. Beraz, injustizia, agentzia eta identitatea? Hori da, identitatea edo nortasuna, hori da, bai. Eta horrek guztiak bideratzen duelako mugimendu sozialaren pertenentzia eta lotura, ez? Azkenan mugimendu sozialak izena bera dion bezala jendearen mugimendu bat ordezkatzen du, eta uste dut ikuspegi teorikotik joan hiru ardatz horiek azaltzen dutela zer behar duen mugimendu batek lotura horiek sortzeko, ezta? Halaxe da. Azkenean Gansonek ezartzen, gero ikusiko ditugu beste dimentsio batzuk indar gehiago izan dutenak bai akademian, eta nik uste dut gero azaltzen ditudanean igual argiago ikusiko dugu nola marko horiek banatu daitezken diskurtsoan, baina bai hiru dimentsio hauek noski hor beti egon behar dutela, sujeto politiko bat existitu behar du, edo zein protestaldia adibidez funtzionatzeko edo bintzat plazaratzeko eta forma edukitzeko, ezta? Eta sujeto hori gabe ez dago identitaterik, ezta? Eta identitari gabe ezin dugu izan ekintzarik. Baina, oinarrizko forma batean markoak, naiz eta dimentsio guzti hauek izan, esan bezala azkenen dira informazio pakete batzuk, ez da interpretazio batzuk bultzatzen dituztenak, eta esan bezala, beste batzuk alderatzen dituenak. Azkenean egiten deuna da, eta individu bezala hau egunero, momentu oro egiten ere, hau da, errealitatearen gauza batzuk hartzen ditugu,
eta beste batzuk erabat kanpo uzten ditugu, ezta? Eta hori gertatzen zaigu guri, gertatzen zaigu adibidez medioetan ere gertatzen da, da realitatearen albiste batzuk aukeratzen dira, albiste horietan ere, albiste horiek edo reportai horiek azaltzean ere gauza batzuk sartzen ditugu eta beste batzuk erabat kanpo, ez? Eta horregatik hain desberdina izan daiteke albiste berdin bat, egunkari honetan edo bestean, ezta? Eta bueno, azkenean markoek hori egiten du. Banatu guretzat barnean dagoena eta erabat kanpoan. Eta kanpoan dagoena garrantzirik ez duena edo gure kontra dagoena, ezta? Eta hortik sortzen ditugu ekintzak, estrategiak eta abar, ezta? Aldi berean, marko hauek egituratzen dituguenan eta hori desberdintasun hori ez eta aipatu, Gamsonek ere ez du horrela esaten irudimentxoetan, baina importantea da. Hau da, alde batetik marko batzuk ditugu, nola interpretatzen dugun errealitatea, baino kolektibo modura juntatzen geanen, adibidez gu lau juntatuko bagina, edo zer gauzetarako, marko bat daukagu, sinismen batzu dauzkagu, eta hortik sortzen dugu ekintza, ez da, ekintza kolektibo izan. Programa bat egin, izan, akanpaldi bat egin zerbaitengatik protestatzeko, eta bar, ez da. Eta hori importante da alde batetik interpretazioa dugu, eta gero bestetik ekintzarako estrategia eta erreportoriak ditugu. Eta orain pasatzen gea, esan bezala, ja 80. hamarkadan amaieran, 80. hasieran, David Snow eta Robert Benford ikerlariek kontzeptu hau hartu, findu eta bete egin zuten beste dimentsio batzuekin eta gerora influentzia handia izan dutenak, bai mugimendu sozialak aztertzerako orduan, baina baita ere prozesu zabalagoak aztertzerako orduan, izan protestaldi zabalagoak, izan antzeko prozesu kontentziosoak, bai tokiz-toki, baina baita konparazioa egiten, ez da. Adibidez, dezagun, Inigo edo Jori edo Amaia, mugimendu sozial mota aztertu dezakegun, zein adibide etortzen zaizuen burura? Ekologismoa. Ekologismoa. HTaren aurkako mugimendua adibidez. HTaren aurkako mugimendua. Adibidez, beraiek, David Snow eta Robert Benfordek, ez bat ez bestea, baina bai ekologismoaren zentroan egon den mugimendu bat aztertu zuten aipatu dudana izan zela mugimendu antinuklearra, ez? Baina, buruan baldin baditugu alako mugimenduak, ekologismoa egia da oso zabala dela, HTaren kontrako mugimenduak konkretuagoa da, eta horrek agian ideia konkretuagoak emango dizkigu, bi autore hauek beste 3 dimentsio desberdin plantatu zituzten ekintza kolektiborako markoak aztertzerakoan. Eta nik uste konexio hori konkretatzeko ona dela, adibideak buruan izatea. Eta 3 dimentsio edo funtzio hauek ziren diagnostikoa, bestetik pronostikoa eta azkenik motivazioa, ala dituzioten. Lehenengo funtzioa uste oso argi daola, diagnostiko bat egin behar da. Eta bereik planteatzen zuten atzan, alde batetik arazoa identifikatu behar dugu, zein arazoa guretzat, kolektibo modura, egoera hori, arazo hori irudikatu, konkretuan irudikatu, eta honek funtzio hau gero bi zatitan banatzen alde batetik. Zein dira honen kausak, eta edo faktoreak, arazoa bizateko faktoreak, eta badago bestea, askotan zailagoa dena definitzen, bai mugimendu konkretuetan, mugimendu konkretuetan zaila izan daitekena, eta dala zein dan eragile konkretu. Askotan hor, galdu daiteke, ez da, eta ekologismoaren zatagez hori argi dago, ez zeren, agente asko daude parte hartzen, eta ez hain errez askotan. Eta orduan... Mugimendu sozial askotan, ez? Diagnostikoa izaten dela askotan atal zaiena, ze kolektibo baten barnean, naiz eta denak nortasun beraren parte, antzeko nortasun baten parte izan, etxaia norden identifikatzea. Hori da burua uste asko sortzen dituena. Eta askotan mugimendua bera fragmentatzen duena, ez? Hori feminismoarekin gertatu da, feminismo liberala plantatzen zutenek, ez zuten kapitalismoa feminismoaren etxaitzate onartu nahi. Eta ez, hor sortzen dira liskarrak eta hortik askotan mugimenduak ahultzeko aukerare, bai. Bai, azkenean oinarrian dago indargunea, baina baita ere konkrezioa galtzeko aukera edo mehatxua, ez da, aurkari edo, aktore
kausante asko egon daitezke, eta ez da erreixa askotan, arrazoi askorengatik eta aipatu ditugu lehenago batzuk, zein testuinguru politikotan jokatzen ari zaren oso importantea da. Ez dugu azu behar hori ere, importantea da guk diagnostiko bat ezartzea, baina gure testuinguru politikoa, gure ekiteko aukera hori ere kontutan eduki behar dugu, eta gero beste baita ere zein baliabide dauden. Baliabideen arabera ere zure etxai hori, bat edo beste izan daiteke, ez da. Hala ere, diagnostikoak bai ezartzen dula oinarri importante bat. Jon, saioaren azken minututan murgiltzen ari gara, ez dakit nahi duzun salto egin eta Josh Lakoffen inguruan aritu, edo lehen korronte eta mugimendu sozialekin amaituko dugu, eta bigarren korronte hori beste egun baterako utziko dugun, zure aukeran, azken 4 minututan gara. Egia, bukatzen ari gara. Hobeto hau bukatzen baldin badegu, eta Josh Lakoff utziko dugu urrengurako, gaina nik uste ezaguna dela, eta askok ezagutuko. Eta linguista eta diskurso politikoaren inguran ere nik uste hor badako ez dula asko aztertzeko ere, eta ondo. Mugimendu sozialekin azken txanpan murgilduko gara, Jon, bai. Perfecto, bagoaz. Bigarren funtzioa aipatzen nuen bezala pronostikoa da. Eta hemen dator diagnostikoaren arabera erabaki behar denean alde batetik. Zein den estrategia nola ekingo duen erakundeak, hau da, zein errepertorio izango duen, izan kartelak pegatu, izan manifestaldiak antolatu, izan adibidez Katalunian diadak izan ditugula azken hamarkada honetan, eta diada horiek bihurtu direla manifestazio oso jendetsutan besteak beste, baita ere erabili dut, parlamentua erabili da baita ere, parlamentua ere bihurtu da mugimendu independistaren nukleo bat, eta horre ere ekintza politiko importanteak ere izan dituzte adibidez. Beraz, alde batetik horria pronostikoan sartzen gara nola erantzun diezaiokogun arazo horri, eta baita ere noruntz joan nahi dugun, edo zein izan daiteken soluzioa, ez da. Bigarren funtzioa hori izango litzake. Eta azken funtzioa izango litzake motivazioarena. Motivazioaren funtzio hori importantea da zeren. Azkenan ekintza kolektibo sendo batean parte hartzeko egia da justifikazio eta dei gisa behar da, eta horretarako autolegitimizazio bat eta motibuen hiztegi bat behar da, ez da? Hau da, sloganak eta bar, ez da? Eta publikoan erabiltzen den diskurtso hori, nola barnizatzen duen, edo nola makillatzen dugun mugimenduaren diskurtsoa ere, oso importantea da, eta kontuan izan behar da. Zeren azkenean egia da, arazoak egon daitezke, konponbideak izan ditzakegu, baina horrek bakarrik ez du bultzatzen, ez? Ez nortasun hori, aipatzen genuen nortasun edo sujeto politiko hori eraikitzea, ez da, ekintzara bultzatzea jendea, ez da? Eta beraz, prozesu horretan, azken zati hau, motivazioarena, importantzia berezikoa da baita ere. Beraz, 3 funtzio horiek hartzen dute mugimendu sozialak, mugimendu sozialen ekintza kolektiborako markoen azterketarako tresna esanguratsu bezala. Halaxe da. Gizartearen Jon Vázquezekin ari gara, aurrekoan ere aurkeztu genizuen, azterketa politikoan master egin zuen Universitat Oberta de Katalunian, oaintxe ikerlari predoktorala da, UOK Unibertsitatean bertan, hiru institutuan, eta arekin aritu gara, aipatu dugun, marko diskurtsiboen teoria hauek ulertu nahian, esan da bezala, bigarren korronte bat, George Lakoff linguistari aipatu du lehen ere Jonek, eta airean geratuko zaigu, ez pentsatu elefante batetan irakurtzeko denborara emango dizugu nahiko bazen dute, edo behintzat bizazo bat dotatzeko, eta urrengo egun edo asteetan, helduko diogu. Badakit Jonek gaur ere bazuela beste gaien bat horre airean, Telesforo Montzonen eta Nazio Metroaren gaia eta eusteko, telesaien bat aurkeztu bertzigula, urrena Jon denbora gixagoekin hartuko dugu, eta helduko diegu guztiei ere. Oso ondo Inigo, plazer bat izan dela zuekin egotea gaur ere. Baita guretzat ere, Jon Vázquez Mateo Bartzelonatik zuzenean, mila esker, urren arte. Eta guk agurta horretik oharra errepikatu behar dizuegu gaur Idoia Surmendiren Idoiaren Victoria Eugeniako Donostiako kontzertua, atzeratu egin da urtarriaren 29 Idoia berak ginarazi du, bera dela osasun egoera honenean ez dagoena, edo gaixo dagoena, edo euskal ozer, eta kontzertua ezin aurrera atera. Beraz, jakizue, hori, ez zaiteze Juan Victoria Eugeniara kontzerturik ez dago eta Amaia Arrasendegiluz? Agur. Urren arte? Bai. Goiurez izan handia?
Bihar arte. Bihar arte. Gaso, berandu xamar iritsiko naiz bihar, zuk arrankatu beharko duzu saioa. Gero iritsiko naiz, lasai. Eta zuei entzule bihar arratsaldeko lauetan hemen, nirekin edo gabe, Goiuri eta Iñaki Lasa hementsi izango dira. Izan ondo, gozatu urtarriaren lau hau eta bihar arte. Aio. Aio! Keep calm and bigarren kafea.